Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi entzule, saioarekin hasteko prest? Hitzekin jolasean nahi gabe zu sortzean. Maigo Juri jolasteko prest daudete? Egunon Inigo, ea jolasteko prest gauden, noski. A ber, Goiuri, Arri, Egunon ekipo, hasteko harri, entzun hau. Harriaren atean jodut, neu naiz, utzi sartzen. Zure barrura sartu nahi dut, begiratu bat eman, arnastu nahi zaitut. Alde, dio harriak, hermetikoa naiz, itxia erabat. Zati-zati eginda ere, zatiok itxiok ginateke. Austerra eginda ere, austerra itxia. Oso nago Juri. 12 urte pasa dira Wisława Szymborska idazle poloniarra hil zenetik. 1986 urtean literaturako Nobel saria jaso zuen Wisławak. Ea Inigo, orainzuk? Harri, Horrietan margotutako marrazkiekin osatuta, 1909 urtean, Pablo Picassok bakarkako lehen erakusketa antolatu zuen Bartzelonako El Skatgat laukatuak taberna modernistan. Kubismoarekin jarraituz, Picassotik Piet Mondrianera. Gaurko egunez, 1954an hil zen Herbehereetako margolaria. 19. mende amaierako artegi honek hasierako etapan bere herri inguruko paisaia eta errotak margotu zituen modu impresionista eta espresionistan. 1908 aldera fobismoak erabilitako koloretan eragin zuelarik. Pixkanaka, bere koloreak kolore nagusietara mugatzen hasten dira. Hots, gorria, horia eta urdina. Gorria, horia, urdina. Harri, zure txanda mai. Artaziak, zalantzarik gabe. 1886an La Bohème opera estrenatu zen. La Bohème, ça voulait dire on est heureux. La Bohème. Egia da mai, bohemiarra, Giacomo Pucciniren musika eta Luigi Ilika eta Giuseppe Iacosaren libretoa duen opera estrenatu zen 1886ko gaurko egunez Turingo Teatro Region. Baino, hartaziak zergatik? Lauzatitan banatutako opera hau munduko ezagunetako bat dela argi dago. Baina berez, 5 zatitan idatzita zegoen. Eta Pucciniren hartaziei esker obraren zati bat desagertu zen. Ze jarraituko dugu? Horri! 1851an Mary Shelley idazle britaniarra hiltzen. Mary Shelley William Godwin anarkistaren eta Mary Wollstonecraft emakumeen eskubiden lehen defendatzailearen alaba izan zen. Bere obrarik ezagunena Frankenstein da, izu eleberrietako maisulantzat hartu dena. Horrez gain beste novela eta obra batzuk idatzi zituen, horien artean The Last Man, azken gizona eta Lodore autobiografia. Frankenstein, we find your ideas to be an affront to all that is moral and decent. Madness, folly, insanity. Little minds have belittled my dream. But might it be the greatest triumph man has ever seen? Noren txanda da?
Harri horriar? Harri, nirea. Edo beto esan harri ez, harri arpegia. 1976an Buster Keaton hil zen Kalifornian. Joseph Francis Buster Keaton zinema mutu komikoaren zuzendari eta aktore estatubatuar ospetsuenetarikoa izan zen. Bere ezaugarri garrantzitsuenetarikoa bere aurpegi adierazgabea izan zen, harri aurpegia. Hainbat komedia serietan parte hartzeak ospea eta arrakasta ekarri zion eta Goya 20. hamarkadan heldu zuen. Egindako guztia galdu eta 30. hamarkada ezkutatuta eman zuen Metro Goldwyn Mayerren hainbat filmentzako gagak idazten, tartean Max Shanayen ezagunetariko batzuk. Keatonek Billy Wilderren Sunset Boulevarden 50ean eta Limelight pelikulan 52ean Chaplinekin bere azken agerraldiak egin zituen. Uste du txanda pasa egin didazuela, Bueno, venga, bota. Harri. Horri. Berari esker horri gutxiago behar zirelako matematikako kalkulak egiteko. Polikarpo Baltzola. 1879an hiltzen Irunen Polikarpo Baltzola Euskal Herritar matematikaria. Irun bere herriko idazkaria izan zen. Eragiketa aritmetikoak egiteko makina bat asmatu eta Gipuzkoan erabiltzen ziren neurri sistemei buruzko liburua eman zuen argitara. Tablas de correspondencia de todas las pesas y medidas de Gipuzkoa. 1853koa. Baltzola izan zen, era berean, Irungo hiri zabaldegia marrazu zuen teknikarietako bat, iparraldeko burdinbidea bertara iritsi ondoren. Beste asmatzaile bat aipatu behar dugu, Esan dezakegu beleari esker gaudela gaur estudio honetan. Edwin Armstrong. Armstrong? We have all the time in the world. Armstrong hau? Inigo, maietzen Armstrong trompeta joleaz ari, eta argi utzi nahi dut Edwin Armstrong etzela. Ez astronauta, ez da txirrindulari ere, zehagian hortaz pentsatzen ari zinen baita ere, Lance, Luis, Edwin arraro intzait baino. Edwin Howard Armstrong ingenieri elektriko eta asmatzaile ipar-amerikarra izan zen. 1954ko gaurko egunean hil zen, eta bera da hain zuzen FM seinalearen asmatzailea. Hori bai, FM ondo dago, baina nik nahiago dut EM. EM? Bai, noski, E.M. Erramun Martikorena. Erramun Martikorena. E.M. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoe, sendimenduzko bertsoe kantzaldatzen zutena. Erramon Martikorena 1953ko otsailaren batean sortu zen, bai gorrin, Oxobia edo Otxobietxean. Zorionak, Erramon! Bere ahots zoragarria aprobetxatuz gaurko gonbidatuak aurkeztu ditzakegu, ezta? Ados, Jose Mari Carrere kontalariekin izango dugu ahoz jaialdiari buruz. Eta gainera badakigu nork jasoko duen 2024ko ohorezko urrezko kalabaza saria. Eta gurekin izango da, bai, Paul Urquijo zinema zuzendariarekin ariko gara. Kontalari onak dira, humoreri heltzen diote eta alpro jautsak dira, baina maite ditugu. Otsaiaren 11an Zarramarra saioa bueltan izango da etxe honetan, eta gurekin izango ditugu Espeiek, Plaxa eta Josu Zubia. Eta sorpresa gehiago. Eta unai elordi dator, begininiak lapurtzen ari dira eta ez da lizentzia poetiko bat, Inteligentzia artifizialaren azken oiua da. Barakaldo Max Centerren ari dira horretan eta hau azalduko digu unai elordik. Poesia gerorako beraz, zer diozue, jolasteko pres bagaude aurrera, ezta? Arri, horri, dona katona. Edo dona basterkitona. Ufa. Egunon, bohemiarrak, otsaiak bat du gaur eta seguna da urtarri atzean utzi dugu, baina mai gorostiagaren umorea ez. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin Buster Maigorstiaga Keaton jauna, egunon, mai? Hauxe da, egunon mutuan. Zuekin mutu egoten ez dakien emakumea, hitzak beti nortuta, baina beti anitz. Goiuri ez eizarandi, egunon? Neurtuta baina anitz ez dakit posible den. Ai, noski. Egunon. Ja, keixeri zaigun hemen, Unai Elordi Hidalgo egunon zuri ere. Hoi ba, mikrofon hori tita daukago. Bai, baina. Laizzer entzungo zaitugu, lasai. Eta izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak kriston pila dara matza. 700 eta 15 du. Nik uste dut atzu ere 15 izan zela Goiuri. Ziur ondo egin dugula. Atzu 14 zen? Nik uste dut hemen baten bat jan egin dugula. Esango nuke mai Goiuri ari dela pixkana gure 750 festa hori atzeratzen akaso kalkulatu duelako gaizki datorkiola. Uste duzu posible dela hori? Ez da egia. Nik ez daukaten garbi ba. Ez da egia. Unai Elordi Hidalgoren bai zuri ere egunon. Egunon. Esan da bezala Inigo Asensio Elurbide meinizketan ari dena, bigarren kafeak 700 eta 15 edo 16 edo dagokiona, otsaiak bat goizak 10 eta 18 minutu, eta hementxe preste zuekin urrengo 2 orduetan bate egiteko. Esandakoa ongi etorri. Naiz irratian zarete bigarren kafean. Da Salvadoran eriotzean abiatu, eta orain nubole bianke honekin urtarria atzean utzi ez dugula dirudiela, baina egia da, otsoen hilari ongietorri emateko ere oso musika egokia dela. Ze abestitzarra. Piazatzarra. Piazzola. Ez, egin haudi. Hemen gure txata segitan kontatuko dizugu, zergatik ari garen Ludoviko Einaudi entzuten, bueno, asko gustuko dugulako Einaudi jauna, baina badauka pixka bat gure lekartzearen arrazoia ere. Spidermanderrek esan du, haupa, Ander Zubilagak egunon, haupa tokaio esan dio Spidermanderrek, egunon gaztiak, Anderri galdetu diogu, argazki berriakin, baina ez, igual da, normalean YouTubeetik konektatzen zaigula, eta gaur Twitchetik ari dela. Gu hemen txegara, YouTubeen, Twitchen, Facebooken, Ixan, Twitterren, Ixa leku guztietan. Apa, Arkakuxo, kaixo Arkakuxo, Spidermander, zemu, zementxetenak, bikaintazu, gaur bai zarramarraz, bai, gaur bai zarramarraz. Arkakuxo egunon, klasera joateko prestatzen dabil Spidermander ez Arkakuxo, eta hortxe dabiltza bata bestearekin, bueno, koreografia, ongi etorri otxai, aiama dagoneko 1000 ingozue. Hombre, 1000 saio egiteko falta dira, 715 balin bagoaz, 285. Ara, ze ondo kalkulak egiten. Zea, dirudite, Polikarpo baltzola. Bai. Zena presioa, hor parean ingeniero eta doktore bat eukita, azkizakien zemen kalkulak egiten. Igual buruz ni baino gaitasun gehiago daukezu. Hori posible da, igual ekuazio komplikatu batean idearik ez, baino kalkulola mentala ondo ematen zaizu. Nahiko erreseman zait beti bai. Bida, aurrekoan lagun batzuekin goi sukaldaritza hori buruz ari ginen, eta Kopenhagoko nomako sukaldaria, eta Aduriz, eta Subijana, eta denak horietaz, eta nire lagun sukalde giroan aritzen den batek esan zuen, bai, baino arrautz frigitu bat, horien guztien artean, baietz arginanok egin hobekien. Eta, agian bai, agian beste batek, David Muñozek agian Fisalis de Koko bat hobeto egingo du. Edo arrautza fandangoa dantzatzen jarri, baina arrautz frigitua. Uste David Muñozekin bazela programa bat, Joakinekin iten zula, ez dakit daukela hor lasestan edo lako programa bat beha juten dela gauzak ikastea, eta justu uste dut arrautza frigitu bat inzutela. Bai? Eta esan tula, 19 segundu ziela denbora perfektua arrautza perfektu gelditzeko. Kalkulatuta zeuk. Wow, 19 segundo. Wow. Baina, osea, entzun nunetik pentsatzen ari naiz, hau ez dut inun irakurri, Vale. 19 segundo, Motz dirudi, baina... Baina, olioak irakiten egon behar du. Temperatura perfektuan. Bai, egon behar du, bai.
arraultza ez da... Bestela beha galdetuko jo. Frigorifikotik atera behar, baizik eta temperatura naturala, eta izan gai. Beste sukaldari bat dauke hemen. Tira, bagor 715 da, eta konfirmatu dut ondo zegoela, ez duela bat ere jan. Jan genuen 713, baina hori konpondu genuen. 713 hor bate jan genuen, baina konpondu genuen. Haze konfiantza gutxi, esan dizut 715 zela, eta etza fidatu? Ez. Buah, jazta. Ez. Agur. Ni fiatzen naiz, ez dago egutegi gregorianoa eta egutegi ez dakiz zer, igual bi aldiz espatu ditzakegu, ez? Baita ere. Tamenik esan du, noiz da 500. saioa, nik, hombre, Gorka, 500. saioa joan den urteko abenduan egin genuen. Tanon, kursaletik egin dezakezu, txigidalekutik dio. Arkakusok esan du, toma txistako, ez da gize txistako tazari dan, ze 3 minutu pasa dira? Ze txistako egin du Arkakusok? Isa egin duzu. Isa. Ona, Arkakusok, eskerrik asko. Ez daukazu bat ere memoriarik. Egunero, irratxeioa hasi, eta gero guk egun honesan ostean irakurtzen duzu txata, eta ez dakizu inoiz zertaz ari diren. Baliteke, baina ez dakit memoria kontua den, igual RAM kontua da. Hemen egoteak, eserle kontan egoteak RAM asko konsumitzen du. Egia da hori, Ni nago musika noiz bukatzen ari den, txatean zer esaten ari diren, urrengo gonbidatuaren mikroa zabaltzen ari ote garen, maite dut prestote daukadan, mairen argazkia azkenan zuk sartuko duzu, gauz asko egin behar dira hemen. Eta orduan, burua ez dago etengabe erreten itzen, burua dago urrengo segundoak pentsatzen. Uste, nigok super ondo esplikatula kontua da, buffer hori betetzen danean, RAM hori betetzen danean, beste gauza batzuk atera egin behar dira, eta galdu iten dia bidetik. Orduan, berriro berreskuratzeko bere disko durotik atera behar ditu, eta hor denbora gehiago tardatzen da, eta denbora horretan, loading horretan, pasate bat zesan, eta gero, bueltatzen da. Nik ramen ez dutu lertzen, Eta ni jaen naiz, zera, Appleen M1 Pro, M1 Max prozesador horietako, ni Intel Pentium zar horietako naiz, eta muga batzu dauzkate dagoeneko. Ramena... Ez da golflari bat, ez dakizte pintatzen hemen. Ramena gaur bazkaltzeko ez da plantxarra, ere? Wow. Ego juri? Spiderman dara izan du, inoiz naizela gogoratzen, bale? Osondo. Zenba gauza batera, asteburuntan kintada. Gorka, irurita meretziko jende hori izan behar nun. Kintada majoa dala zuena. Tira, gaitasun konputazionala gora eta bera, segituan unai elordirekin hariko gara adimen artifizialaren inguruan, baina maite dutak aipatu behar ditugu. Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Ez naukan prestatuta, eta gaur goizegi nire anaiak argazki bat bidali du WhatsApp talde familiarrari. Gaur 88 urte nire aita jaio zenetik, Jose Manuel Gorostiaga Tolosako karnabalero oso ezaguna, eta saritu izan zan bere garaian hainbeste aldiz, eta nik beti esan dut aktorea edo teatrerua banaiz berari esker dela, 2 urtekin arrozatan ibiltzen nintzen aitarekin aktuatzen, horre ikusi dezakegu argazki hori, behin mozorotu zen inauteriko kartelaz, Zeona. Hernandezekin dako uste uzala Centauro invertido edo izenburua edo, eta bera kopiatu zuen edo kalkatu zuen, eta gainera berak zione Republika banderako kolorek zituela, eta hango garaian hori izan super transgresorea. Maite zaitu taita, maite dut karnabalero guztik, eta hau pazuek, eta anaiaren sorpresa izugarri gustatu zaite bai. Goiuri ez iza Arandian, ni aurreratuko naiz kantua bukatu aurretik, ze Ludoviko Inaudiren bi kantu entuten ari gara, lehenengo Nubole Bianche, orain Una Matina. Kontua da, pianista haundia, aski ezaguna, eta batez ere minimalismoa, eta pixkate new age-a, eta pop pianoa, eta olako kontzeptuak nahaztuta, bere sonido propioa osatu duen Ludoviko Einaudi, Bilbon izango dugula, Bilbao Arena Miribilan, uztailaren 26an izango da, eta adi entzule, sarrerak bihar goizean jarriko dituzte salgai, goizeko 10:00, bere webgune ofizialean ludovikoinaudi.com webgunean, bihar otsailaren 2an, goizeko 10:00 salgai jarriko dituzte, eta kontzertu bakarrarekin itzuliko da Euskal Herrira, konposatzaile italiarra, esan da
bezala, Bilbao Arena Miribilan, bertan In a Timelapse diskoko kantua joko ditu, ikuspegi berri batetik edo begiratuta, eta formazio instrumental berri bat lagun izango duelarik, hori ere garrantzitsua da, askotan Ludoviko ikusi izan dugu, bakarrik pianoarekin, esango nuke glaziar giroan eta izotz kaskoetan isatx piano ondia jarrita, eta modu askotara, baina kontzertu honetan, Einaudirekin batera datoz Federico Mekotzi, biolin eta biolista, Reddy Hasa biolontxeloarekin eta baita txelo elektrikoarekin, Rocco Nigro akordioarekin, Alberto Fabriz basu elektrikoa eta sintetizadorekin, Sebastiano De Genaro perkusioan, Gianluca Manzini elektronika zuzenan egiten, eta Francesco Arcuri multi-instrumentista, 37.000 trasteekin. Egia da, badela Ludovikoren In a Timelapse, beste modu batera entzuteko modua, eta egia esan, kontzertu oso interesgarria, In a Timelapse album hortatik ekarriko duena, hain zuzen ere, In a Timelapse bezalako diskoan, Timelapse bezalako kantuak badaudelako, eta izango dira, bere kanturik ezagunenetakoak ere. Entzun. Hau guztia elektronika bidez zuzenean gertatuko da. Bajusinte hori eta zoragarria. Horixe, Ludoviko Einaudiren In a Timelapse Reimaginet, holaxe deitu dio, ber imaginatua, ber asmatua, bir sortua, diskori gozatzeko aukera izango dugula Euskal Herrian, Otsaiaren bihar sarrerak salgai, kontzertua esan da bezala, uztailaren 26an izango da. Sainazio biharamunean. Saninazio ez... Saninazio zegin oizten? Santana ez, 25. Taga da. Santutegia zugu konturatzen nigo. Uztaiak 25 ordizian jai. Santiago eta Santana. Santiago! Santiago 26an Santana. Hori da, Santana egunean, Santiago biharamunean. Saninaziorako astebete faltan. Uztaiak 26an. Unai Elordi Hidalgo zure maite duta prestalduzu? Bai, bidetik prestatuet, baina maite dut klasiko bat da. Klasiko bat. Bai, nire maite duta oso ondo ez dautzezue. Besarkatzea da. Eta egia, naizela pixkat oso fana honena, besarkada batek naiza berez akzio keinu bat ematen duen, ez? Norbait besarkatzeak askoz gehiago esan nahi du eta hitz asko baino gehiago esan nahi du, ez? Askotan nire buruan etortzen dena, pasatu zei denbora asko, naizta igual denbora askoan ez ikusi, zema denbora pasaden, eta ze ondo orain hemen dagoela zukin, eta hortik dijoaz implizituki zemu zaude, eta hori da segun intensitatearen arabera, eta zenba denbora, eta horrek transmititzen dizun guztia ia ezer esan gabe. Hori da gustatzen zaiten, eta asko egiten dut, eta ez dakit oxitozina asko ematen dit. Goiuri ez izan handia, zein da zure maite duta? Nire maite duta da gaur estreinatzen dela Ture detektibea telesaia, primeran plataforman, ez dakit dagoeneko zintzilik dagoen ala ez, baino gaur zen estreinaldi data, Otsaiaren lehenengoa, eta nire maite duta, Jon Arretxerentzat, zorionak, iritsi da, telesaia. Durangon kontatu zigun Jon Arretxek ze emozionatuta zegoen, bere lan hori ikusentzunezkora igaroko zelako, eta gainera ikusentzunezko sendo batera, euskeraz estreinatuko zela. Hori da. Naiz eta telesaia ez dagoen euskeraz grabatuta, baina euskeraz estreinatuko da primeran, beraz, bada zerbait. Hori da, ikusten ari naiz primeran webgunean, dagoeneko hemen dagoela, eta esan nahi nuen, aprobetxatu nahi nuen, maite duta, horrelako telesail berriak edukitzea ikusteko, oso ondo dago, maite duta, hain interesgarriak diren liburuak pantailara eramatea, jende gehiagori heltzeko, eta maite duta bereziki, Jon Arretxe oso pertsona jatorra delako. Eta batzutan gertatzen da, ez? Pentsatzen duzula, tipo honen musika asko gustatzen zait, baina da zeharo marmartia, edo zinema zuzendaria asko gustatzen zait, eta gauza zoragarriak egiten ditu, baina gero elkarrezketetan nabaritzen zaio oso betiko peti iluna dela, bordea dela, baina genio bada, eta horixe ez. Ez dut esan nahi... norbaitek zerbait txarra egin badu, aktore batek norbait bortxatu du, eta hori alde batera utzita badaude, musikari, zinema zuzendari idazle batzuk, dibo paper horretan, edo beste seriotasun batean daudela, eta orduan, ez dakit, ez dut alako konexioa sentitzen, baina Jon Arretxe hain da jatorra, esaten dudala, bida bereziki poste naiz, eta
eta nire maite duta berarentzat, eta Gorature detektibea ikusiko dugu, eta komentatuko dugu, eta gora joan. Gora Jon, time-lapse Ludoiko Inaudiren kantu honekin, egin ditugu azken minutuak, baina bagoaz aurrera goizeko 10 eta 32 izateko 18 segundu falta diren honetan. Hemen txegaragu, naiz irratian bigarren kafean oraintxe konektatu bazara, egunon, eta ongi etorri, Unai Elordi Hidalgorekin, adimen artifizialaren inguruan aritu behar dugu, eta baita poesia zere, ze begininiak lapurtzen dabil norbait. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Begie mintzen naute zure ahoak beldurtzen hau. Zer pentsatuko du Mikel Marquezek esaten badiogu zure begien atzean dagoen poetika hori guztia kriptotxampon batuen truke saltzen ari direla. Badabilela OpenAI-ren sortzaile den Sam Altman begininiak kapturatzen. Horixe nahi dute, trukean €45 kriptotxamponetan, $45, ez da izen bat dire. Bai, bueno, variablea da, eske kriptoa da. Orduan hor sartzen naizea espekulazio mundua eta igual jende askok saltze bali madu, prezioa jetxingo da. Eta, jende gehiago eroste bali madu, prezioa egoeten da. Orduan jendeak hori ere bai kontuan dauka. Ez da bakarrik €45 emango dizkiet beti. Egia esan oso oftalmologikoa da, ze begininiare hola xibiltzen da, uzkurtu eta zabaldu, argiaren arabera, hemen espekulazioaren arabera, zure dirua txikitu da onditu egiten da. Hori da. Enun pentsatu hola, baina ikuspegi zoragarria iritzen zait. Ez du inork pentsatu hola. Sam Altmanek igual, bai, arek pentsatu du, beginini aztertzeko pauso asko neurtu behar direla, ziurrenik beginini uzkurtu eta zabalduak neurtuko dituzte, irisak ere neurtzen dituzte, alegia, begiaren fisionomia guztia nolabait hartu, eta horrekin zera egingo dute, badatu erraldoi bat sortu, gero horrekin zer egingo duten aztertzen ere joango gara, baina kontu, Barakaldon daude, Max Centerren zuen begininiak kapturatzen. Esango dugu lapurtu baino, kapturatu egiten dituztela. Bai, hori da, oso hermetikoa denez, ez dakigu zer egiten ari diren, beraz, ezingo nuke bai ez datu base erraldoi bat egin nahi duten, edo benetan jendearen gatik egiten duten hau. Nire ikuspuntutik, kontutan hartuta, adimen artifizialaren hilal, 80% datuak diren, denak nolabait esaten du ez, adierazten du, datu horiek kapturatzeak azkenean diru asko emango diela. Pentsatu, zuri, ez dakit, zuk alian bali mazoaz, zentru komertzial batean jartzea horrelako zerbait, ondo pentsatutako zerbait da, zeren zuelako toki batera divertitzera zoaz. Eta erlaxatuta zoaz.
Beraz ez daukazu alerta hori piztuta. Orduan zuzu aztoki batera eta denetan konfiatzen dezu, ze badakizu daudela dendak eta horrelako gozak, ez? Orduan, zuri ja jarti dizue horrelako makina super... fotomatoi bat balitezela? Fotomatoi bat superpolitia, eta esate izuena da, zure begininiaren argazki bat nahi dut, ez? Eta horregatik gainen goizut ordaindu, ez? Eta orduan emateu, hor ingenieritza soziala egiten den zerbait lantzen da, ez? Nik begiratzen gauza emate izkizuten eta eskatzen ditzudan bakarra da begiaren argazki bat. Nere sistemetan jarri begiratu zen makina politak diren, eta bidazte ondo. Eta gaina baten dizut kriptoan, hau da, sartezea kripto munduan, bai? Eta orduan, ni ez nahi zegoen mastentarren, baino jendearekin hitz egin dut, eta esan diate, kriston kola luzeak sortzen ari zirela, bai? Eta hemen gertatzen da gauza bat. Horrelako gauzak egitea ez da ilegala, baina hor kontatu dizuten historia ez da guztiz egia, ez dizute esaten zeintzu diran beraien intentzioak. Eta beste alde batetik, iruditzen zaitena da, zuri makina bat jartze balima dizute supermodernoa eta web horri batean esatizute sartu hemen eta sartu zure kredentzialak oso erraiziten den gauza badala. Eta honekin esan egit, imaginatu berdina, etortze zaizula zentro komertzial baten, ondo jantzitako pertsona batek, komertzial kutsu puntu batekin, ez dakit telefoniako komertzial bat izango bazen bezala, eta zitu, hola, tienes un minuto? Ez? Eta orduan esatea, emango bazenia zure begiren argazki bat, €45 ematizkizut. Eta segituan, eta nire ustea besterik ez da, segituan horrelako sospetxa puntu bat ukiko genuen, ez? Honek esan nahi duna da, human-computer interaction, badago horrelako ikerketa linea bat, ez? Esaten ari dena da, lortu dala ja hori. Hau da, oso ondo jundala. Hau da, pertsonak makinakiko daukon konfiantza oso handia da. Baina horrek beldur puntu bat ematen dit. Ze, ez da berdina, zure mobiletik zerbait egitea, pertsona, enpresa baten tokira jun eta beraien makinak erabiliz zure irudi bat uztea. Zeren hor, zuke daukazu kontrola. Eta hor dator lehenengo alerta, ez? Berez, ingo dutena da, saiatuko dira, zure begininitik alduten informazio gehiena ateratzen. Arrazoi konkretu batengatik. Zeren argazki normal batetik beginitik ateratako informazioa 3 pixelekoa edo da. Orduan pentsa, ezin duzu horrekin identifikazio bat lortzea imposiblea. Orduan hor hasten da lehenengo pausua. Eta hoain nik galdetuko nizuen, zuek zuen kasun zeingo zenuen. Area junda makina guzti horiek ikusita, zeingo zenuen nola planteatuko balizue. Egia esan ari naiz oso burua pelikuletara eramaten. Etorri zaizkit burura. Hasteko, Sam Altman izena, dela oso pelikulako gaizkile baten izena. Bai. Hau da, ez? Altman doktorea. Bai, pelikuletan beti dago gaizto bat, horrela ez? Superheroien pelikuletan pertsona gaizto bat, oso diruduna dana, eta bere helburua dena munduaren dominazioa edo mundua suntsitzea. Eta iruditzen zait, Sam Altman oso izen aproposa dela hortarako. Eta etortzen zait burura, Angels and Demons pelikulan badagoela ari direla zientzialeari talde bat Suitzan lanean eta kontraseina dagoela begiarekin irikitzen dituztela ate guztiak eta orduan doktoreetako bat hil egiten dute begia kentzeko ate guztiak iriki ahal izateko. Eta hori neukan buruan, egia esan denbora guztien ari zaretenean gizon honek gure irisak nahi dituela. Badago beste pelikula bat, bai, Minority Report, ez dakit zonatzei zuen. Horre ere begia erabiltzen zen identifikazio zela. Irtezait puntu horrek mistikotasun puntu bat ematen diola. Eta egia da, askotan zuri argazkitza esaten dizutenean ez diozu importantziarek ematen, baino argazki horrek daukan edukia oso garrantzitsua da. Berez, begia datu biometrikoa da. Baina ze ulertzen zuek datu biometriko bezala. Zer da? Zuentzat. Erantzuna esango dizuet gero, lasai. Ez dago da fletxita pilo bat eta zenbaki pilo bat eta olako krokis txungo bat. Biometrikoa etortzen zait, mugikorretan atzarekin desblokatu behar duzunean, esaten dizu pasaitz biometrikoa dela. Hori da. Orduan, zer ikusia dukiko du, hori ez, zure gorputzarekin. Berez da, zu bakarra egiten zaituen datu bat. Hau da, alda ezin daitekeena. Orduan, beraz, zure begininia lehen oso argazki prezisio bat hartzen balima zaude, erozuk zure begininia ezin dezu aldatu. Zurea bakarrik da. Ki guapo trama bat, hemendik 10 urtetarako pelikula bat, munduan bi beginini
exacto berdin daude eta horrek ematen du bide trama baterako. Bertatu daiteke, Adibidez, orain erabiltzen den teknikakin begininiak konparatzeko, identifikatzeko aurpegiaren oso antzekoa da, eta ez dago horrelako aurrerapen esageraturik, hau da, ez da garbi ikusten begininiaren identifikazioa hobeagoa izango den, zeren begininia identifikatzeko ere zein berdeu, mobila me jarri, hola? Ze laukan, igual jendeak ez dit ikusten, irratitik, baino normala da bezala, baino portatila daukat begian, eta esaten horrela identifikatu behar nahi, ze gauza inkomodoa, ez? Orduan, ez dakit benetan zenbat aportatzen duen horrek. Gertatu daiteke, agian beginini guztiak ez izatea desberdinak, baina oraingoz datu biometriko bezala konsideratzen da. Gure aurpegia ere bai, gure ibiltzeko era ere bai. Eta hori, bueno, ez dakit aldatu ezakezunez, baina zuri automatikoki ateratzen zaizun zerbait da. Orduan, zu bakar egiten zaitu. Kontua da, identifikazio munduan pasaitzak erabili izan ditugula, ez? Pasaitz horiek aldatu egiten ditugu, eta lapurtze badigute pasaitz bat, aldatzen dugu, eta listo, ez? Beginirarekin ez da hori gertatzen. Kontua da, eta ulertu nahi dut, iten dutena dela, argazki horretatik informazio konkretu bat atera numerikoa dena. Eta erabili teknika bat deitzen dena anonimizazioa. Hau da, pertsona horren izena eta irudia separatu. Eta erlazio hori separatzen dezun momentuan, argazki bat izaten jarraitzen du. Kontua da, hor datu base bat sortzen bali madezu eta zure irudia nolabait merkantilizatu dezunez, zuk ez daukezu kontrolik eta edozeini eman diezaiokete, ze zuri ordaindu indizue. Ez da, nik usten dizut, ez dakit, Apple Face ID bezala, ez? Nik usten dizut nire argazkia, baina nik badauket eskubidea, zen ni ari nahi zure zerbitzu bat erabiltzen. Baina, hemen kasua da, zuk ematen diazu argazki bat, eta gero nik egiten dut nahi dudana. Eta zuk esan dezakezu nahi dezuna, ze nik badaukat nahikoa gaitasun, nolabait gorde ez dut esaten iten dunik, baina oso erreza izango litzateke, ez bakarrik balore numeriko horiek bialtzea, baizik eta argazki osoa bialtzea estatu batuta, eta gero estatu batutan, ez dakit gobernu txinoari edo gobernu estatu batuarrari zeditzea edo datu pase publikoetan egotea, ez dizu horrek identifikatuko, baina lapurtze bandute eta saltzen badute dark web edo deep web horretan, arazoak etor daitezke. Orduan, ez da esateko egin dutenak pentsatzeko zer egin dut, bai izateko jendeak kontziente batzutan igual konfiantza gehiago jartzen dugula gauzetan. Beste peli baterako maten din nahi, eta da, olako egoera post-apokaliptiko batean zaude, atzerrian, de repente pandemia mundial bate saltatu eta zu Vietnamen zaude, eta ari dira aztertu nahian lehenago ez egize gaixotasun izan duen norbait, eta hala balin bada, zu kuarentenan jarriko zaituzte, berroi aldi batean sartuko zaituztean konzentrazio kanpo batzutan, eta flashback egiten du pelikulak, eta antxe zaude Max Centerren, Bilbon, zure begininia saltzen. 15 urte beranduago, Vietnameko gobernuak badauka datu hori. Ezki hori desberdina da. Hau da, zuari izea argazki bat saltzen. Beste gauza batzuk begininiak behar izatea, estudio bat egin ahal izateko iktus bat emango dizun edo ez. Bueno, begininiak edo irisak edo begia. Hau da, iris guztia, ez, edo kornea nola daukezun. Horia gauza medikuetarako da eta askoz kontrolatuko dago. Ze existitzen dira estudioak, zetutera begininiaren kolorearen arabera eta begininiaren ez dakitze kolore patroien arabera, jakin dezakezu iktus bat emateko arriskoa daukezun edo ez. Berez izatez medikuntzan hori begiaren tensioaren arabera egiten da, ez dakite inoiz egin dizuen rekonozimentu mediko baten, horrelako haize bat bialtzen dizu eta zure begiaren tensioa kontrolatzen dute, ez? Eta horren arabera ikuste dute zein da zure estres maila. Pauso bat aurrelagoa izango zen, nolabait jakita iktus bat emateko arriskoa daukazunez. Hori ulertzen dut, eta hori iruditzen zait ondo. Eta horretarako zure argazki, begininiaren argazki bat, edo zure begininia jartzen baduzu estudiarako, ondo iruditzen zait, baina ez gaude hortaz hitz egiten. Gaude hitz egiten, nirik saltzen dizut zuri argazki bat, nire datu biometriko batena, emango dizkizut, 55 euro tokatzen dana, eta pentsa zenbat diru lortuko duten zen datu baseak dirutza balio dute, beraz. Sandan bandezerako pertsona batek, nahiz da bere enpresari Tools for Humanity deitu, Tools for diru da. Osa, zakit, doetxeko kurtitza izan, naiz oso grazioso alako. Money Tools. Osa, diru antzako inda dago, ez? Eta hor, pixkatin justu iruditzen zaitze, berez ez da ilegala hoita. Uste herrialde batzuetan, ja debekatu dutela, baina eman dien nahikoa denbora, ia €1,000,000 irudia ateratzeko. Atera kontuak. €1,000,000 badatu base bat, kriston datu basea. Bai. Kriptona.
Kriptona, hori da. Irakurtzen ari nik. Beste tekla bat eukitu nahi nik. Beste txiste txar batekin hasiko naiz. Begi niniari argazki bat egiteko bere gurasoen baimena beharrezkoa izango da, ez niniaren. Bueno, txiste txarra, baina irekina beste kaja bat dela. Eman dezagun ume bat, gerturatzen dela horrelako zea baten, eta, jartzen du bere begininia horren alde. Bizitza osorako egongo da sartuta. Jartzen du 18 urtetik gorako bakarrik dezaketela. Bai, baina egia ez dakidana da, oain txebertan nola gaita izan naizen ikusten nire alabai begiak aldatu zaizkiola. Orduan, iruditzen zait, ja zure begiak urte batetik aurrera ja ustet berdinak diala, edo oso antzekoak diala. Orduan, bai, hemen jartzen du, Barakaldokoa bintzat, 18 urtetik gorako entzatala. Eta egintzen irakurtzen, dagoeneko 3 milioi pertsonek eman dutela, euren begininia, ez? 120 herrialdetan. Eta hasieran pentsan dut, baina jendeak, nola egiten du hau? Nola erortzen da trampa hauetan, ez? Gaina dirua eskaintzen dizute, diru gehiago, zure lagunak ekartzen badituzu, horrelako referral sistema batean, diru gehiago ematen dizute. Denak, niretzako dauka, hola usai arraro bat. Eta hori pentsatzen ari nintzen bitartean, esan dut, jetxi zure ataloia moral hortatik, zenbat webgunetan eman duzu izena edo zenbat aplikazio erabiltzen dituzu eta ez duzu goitik bera irakurri erabiltzeko baldintzak eta bertan daukazu sartuta zure pasaitza, zure adina, zure izena bizenak, zure helbidea, batzuetan zure kreditu txartelaren zenbakia. Hori da. Egia da, ematen duela, ez? Begininia, jende honek baino nola eskaini dezake bere begininia honetarako. Eta genaz gara konturatzen, dagoeneko, ja gure datu pila bat, bagian begininia ez, baino iaia kasi beste guztia badaukatela enpresa teknologiko handi hauek. Bai, arrazoi guztia haukezu, eta pixkate arirazuk esaten dezuna, batzuetan, eta human machine interaction horrekin esaterako garaian da, pertsona batek web horri batean gehiegi konfidatzen du. Hau da, nik zuri fondo txuri bat jartze badizut. Eta irudi profesionala dauken enpresa jartzen badizut, bete-betean konfiatuko duzu. Eta hori oso arriskutsua da, edo zeinekin dezakeolako pagina bat, eta estafa bat izan daiteke. Orduan, hori da bat, eta bigarrena, iruditzen zait oso gutxi zaintzen dala datuen asuntoangatik da, irakurri ezazu erabiltze arauak, ez? Klikatzen duzu, eta da, 10 horriko dokumentu bat, era juridikoan idatzita, ez duzuna ulertzen, zenentzako da idatzita hori. Abogatuentzako, RGPD-antzako, edo benetan bere datuak ematen ari denarentzako. Orduan zeiten duzu, pasatu, normala da bezala, ez dure esango bazituten, bida, irudi hauekin ingo deuna hausi da, ez enlaze horretan, hortxe betan, ingo ditu saldu, bai? Eta irabaziko du dirupila bat. Eta gaina, inventatzen nahi naiz esaten nahi naizen, ez da, ez? Eta gaina, kripto hori da, espekulatzeko erabilidun zerbait, edo, diru bat sortu nahi deu, eta, hau, ez zait burua etortzen, X-eko jabea. Elon Musk. Elon Musk bezala, Dogecoin ateazun bezala, beste moneda bandaietera, eta horrela, kriptomundura sartzen naiz, eta, esaten dut, kriptoak erabilializateko identifikazioa super beharrezkoa dela, ez? Eta alde batetik ulertzen dut, datu biometrikoak erabiltzea zure burua identifikatu alizateko oso ona dela, baino ez da sistemariko berena. Eta begininia erabilializatea iruditzen mistikotasun puntu bat ematen diola, baina ez dutela praktiko ikusten. Orduan, horrekin jokatzen dute, ingenieritza sozial horrekin. Eta benetan, ez dakik kezkatuta nago, iruditzen zait konfiantza gehiagi dagoela, ez? Eta gure gurasoak ez digute, agian gu ja nahiko helduak garelako, baino adolescentea jendea ez, nire bezaran dagoen jendeak, ez die bere gurasok esan kontu zibilio honekin, zen iguatzen naiz behintzat txikitan. Ez jun, karamelok emateizkizun pertsona ez ezagun batekin. Pertsona ez ezagun batek esate baizu bere kotxen sartzeko, ez sartu, ez? Eta zuk momentu hortan ez zen ulertzen, baina nolabait prestatu zizuten, ez? Horrelako gauzetan alerta egoteko. Baina nola gu, guraso bezala, edo zarragoa direnak ere, guraso direnak ere, ez daukate prestakuntza hori. Orduan zer esango diote beraien seme alabai, ez dakite zertan ari diren eta.
Orduan, hor bai existitzen dela gap garrantzitsu bat, eta horrek kezkatzen dago. Ta gero jendeak, eta honekin mugatzen, barkatu. Jendeak ze lasaitasunak esatezu. Bai, nik kripto munduan gandik kontrolatzen dut, eta ikustean benetan pentsatzen dutela teknologia asko dakitela, ez? Eta horrek pena pixkat ematen dit. Hemen Ander jarri du. Hau da programak instalatzerakoan bezala, siguiente, aceptar, vendo mi alma al diablo, aceptar, eta gero 10 virus ordenagailuan. Hori da, bai. Ari nintzen pentsatzen, adibidea jarri duzuna ez, txikitan gurasoak esaten zigutela goxokiak, ez ezagunen goxokiak ez hartzeko, lehen goxokiak zirenak, ez ezagunen goxokiak zirenak, orain dira ez ezagunen kukiak. Eta ez da aldatuko. Kukiak onartzen ditugu. Hori da, bai. Eta goxokiak ez hartzeko erakutsi ziguten. Eta ez baditugu onartzen, ez digute jartzen web horria, edo ez dakite kondizio konkretu batzu dira, bai. Eta gero saldu iten diaz, ez dakit inoiz pentsatu duzu, baina kukiei bai ez esate bali maio duzu, oain pixka teknologiko jarriko da. Web horriak dauke kodigo fuente bat esaten dana, ez? Eta horretan ikusi dezakezute jarriko dituztela horrelako JavaScripteko kodigoak, eta dirua irabazten dute, zuk sartutako cookie hori direktamente Googlei edo Facebookei edo Metari bialtzeko. Orduan, zuk sartzen dezulako ristra txiki bat kopiatzen dezu, pegatzen dezu zure web horrian, eta hartutako cookieak direktuki dijoazte enpresa handi horietara. Eta horregatik askotan gertatzen da, egin duzu horrelako bilaketa bat, da horrepente atatzea izkizu horrelako anuntzio batzuk, zuk indezun bilaketa horrekiko. Edo, zuk audio batean ez dakize hitz esan dezulako, derrepente hori atatzea. Hori ez da magiaz gertatzen, hori da horrelako script txikiak sartzen dituztelako, eta horiek Ctrl U zapaldu behar dezu, ez dakitu hain inor dagoen bere ordenagailuan, baino indetzakezuna web horria ikusten dezun momentuan Ctrl U zapaldu, eta horren HTML kodea ikusiko zen. Ez da erretza irakurtzeko, baina, bueno, kuriosia da badaukan norbaitek ikusteko, bai. Hemen izan dute, hoi da Ander, programak instalatzerakoan egiten dugun horri buruz, eta indiok errak izan du kukiak, goxoki berriak. Hoi da, nik indeten txistea da, hori. Barkatu. Ja, baina nik ustez gantxo gehiago daukela honek. Baina zinik indet. Barkatu, niz konturatu. Du beste gauza batzuk egiten ari nintzen, bai? Baina, no, bere, elordiri izaten diot. Nik kantxo gehiago dauka. Bai, egia, baina... Ofenditin da, elordi. Ja, aserretu inaizala. Jarraitu beste gauzetan egiten. Aberaz batzen dezuen, zer pentsatzen ari naizen? Akaso nik bai, asko ezagutzen zaitu dalako, akaso beste ez dakitein beste, baina akaso asmatuko luke Elon Muskek lehen aipatu du elordik, baldin eta zure buruan txip bat jarrita izango bazenu. Eta hori izan da, azken asteko beste albiste teknologiko xelebre xamarra. Elon Musk flipatuak multi-enpresari eta neka ezinek, zegia da tipo hasta espertzen 1000 movida ero egiteaz, bere enpresarekin, Neuralinkekin, txipak garunean sartzeko asmotan zebiela bagenekien, esan du. Dagoeneko lehen esperientzia bat egin dutela eta badagoela lehenengo txip bat, eta hor, informazio neurolana edo jasotzen ari direla, hori ere egia denala ez dakit, bai ez datzeko moduan baute garen. Igual bain izango dutena oso teknikoa da, baina diskretizatu dezakezu garun baten seinal biologikoa. Honekin esan nahi duena, zu jaso dezakezu informazio hori, baina horrek ez du esan nahi informazio horren aberastasun guztia hartu dezun. Tratatu egin dezu seinale hori, eta diskretizazioak esan nahi du balore rango baten barruan sartuta, datu horiek gero interpreta ditzazkizula. Horrek esan nahi du zure neuronak irakurri dituzula. Ez, esan nahi du tratatu duzula seinale bat. Orduan, hori egiteko gaitasuna badago eta badaude horrelako makinak hori egiten dutenak. Bueno, momentuz Neuralinkek ez du informazio gigirik eman, ez dago verifikazio zehatzik Elon Musken publikazioetatik aratago. Bai. Ez? Eta bueno, BBC erabide erraldoiak edo, saiakera egin du, hori irakurri dugu, estatu batutako FDA edo elikadura eta sendagaien administrazioarekin hori kontrastatzeko, eta ez da erantzunik ere izan. Beraz, bueno, marketing kanpaina bat izan daiteke, bere marka indartzeko, eta lehen aipatu dugu espekulazioa, ziurrenik notizia horrei sinesgarritasuna ematen badio erabide multzo batek,
azkenean bere enpresaren kotizazioa igo egingo da, eta horra kaso, beharrezko diren mekanismo batzuk gauzatzeko aukera izango dute, ze diru asko behar da horrelako prozedura bat egiteko. Baina, kontua da, hortan saiakeran badabiltzala behintzat, eta, bueno, hemen aipatzen dute Londresko King's Collegeko Anna van Hornsbergek esan duela, lehenengo froga dela gizakiotan, eta hori mugarri ikaragarria dela, baina jakin ere ez dakigu, mugarri hori norbaite jarri duen lurrean. Orain, hortan dabiltza eta etorkizunera begira hori lortu nahi dutela badakigu behintzat. Bai, nik uste dut oso erlazionatuta dela zein dan benetako planteamendu eta zer dan lortu nahi dena, ez? Hau da, kontatzen duzu txipak sartuko dituzula zerebroetan gizaki bizitza hobeto egin ahal izateko. Segundola kontatzen duzun historia, ematen du superona dela edo supertxarra izan daitekela. Kontatuko dizuet, superona. Superona izango zen pertsona batek bizitza guztian ez balin badu ikusi ahal izatea. Edo, medula espinala izorratu balima zaizu, ibiltzeko aukera izatea exoeskeleto bat erabili gabe. Zakit badakizuen, baina nik aukera izan duet Toledoko ospitalea, paraplegikoen ospitalea juteko. Eta adibidez, exoeskeleto horiek nolabait garunaren seinaleak, baina ez dira intrusibak, ez dira sartzen garunean, interpretatzeko gaitasuna dauka, seinale hori diskretizatu egiten dute eta exoeskeletoa mugitu egiten da, baina hori ez da invasiboa. Hau esaten nahi diana da txipaia garun barruan sartzea, eta hori horrek irekitzen ditu beste gauza batzuk, ez? Zikara, Ulertzen dut oso positiboa izan daitekela, aukera guztia galdu dituen pertsona batek berriro aukerak euki ahal izatea eta hori zoragarria iruditzen zait, halare, ez zait iruditzen berdina pertsona batek ikusteko gaitasuna izatea edo ibiltzeko gaitasuna, hau da, mugimendu bat interpretatzeko gaitasuna izan, edo benetan koloreak eta interpretatzeko gaitasun guzti hori izatea, bai? Nei ematen didan beldurra handiena da normalizatzea implanteak. Hau da, cyberpunk mundura jutea. Zertarako behar ditugu implante horiek. Bakarrik, aukerak ez dituzten pertsona horientzako, eta orain beste meloi bat irikiko den. Orain dela urte batzuk, Elon Muskei gauzak presentatzea asko gustatzen zaio, eta orduan presentatuzun Neuralace. Dela, garunean txipak sartzea, baino ez gaixotasunak eta sendatzeko edo arazoa dituzten pertsonentzako, baizik eta gizakiak inteligentegoak egiteko. Ez? Eta orduan, berak esaten zuen arabera, internetetik informazioa deskargatu ahal izango genuke eta askoz gauza gehiago egiteko gaitasuna izango genuen. Eta horrelako gauzak entzuten ditunean pertsona berdinangatik ez dakit zergatik, baina ez dut gehiegi sinisten, zergatik esatia zu nik txip bat behar detela ni inteligentegoa izateko. Osa, zer nolako gizartea sortu nahi du, zergatik jun behar dugu azkarrago, ez? Mundua ez balima oso ondo, eta aldaketa klimatikoarekin ez balima oso ondo. Hori da, polikiago bizi behar dugula eta munduak martxa jetxi behar duela beste informazio horiek ere jasotzen ari garen bitartean, ez? Beste seinale batzuk edo baditugunean. Eta hor gertatzen zaitena da, bea personaje publiko bezala, badauzke fanpila bat, eta ulertzen dut, badauzke exitoko enpresak, ez? SpaceX, Tesla, funtzionatzen duten enpresak dira, baina gero, inventatzen ditu beste 70.000 enpresa eta juten da esaten, eta inbersorak lortzen ditu. Ziurrenik horre denak elikatzen ditu beste enpresak. Elon Musk marka da azkenean horratzean elikatzen dena. Bai, eta kriston gaitasuna dauka. Jesus Gil bezala. Egia da. Beste maila. Jesus Gilek hartzen zuen futboleko dirua eta erabiltzen zuen Marbeiako eraikinetarako eta gero eraikinetarako dirua futbolerako eta gero horixe. Elon Musk da 2024ko Jesus Gil. Vale, garbi geratu zaigu. Unai Elordi Hidalgo, 11 bueltan ditugu eta agurtu egin bartzaitugu. Gustora asko aritu gara zurekin eta oraintxe ziurrenik egoi belategik azken ordua kontatzen digun bitartean, lehen aipatu duzun besarkada horitako bat emateko aukera ere izango dugu. Unai, eskerrik asko eta datorren aste edo hemendik aste pare bat arte. Bai, placer bat. Goizeko 11 eta orain bai, bagoaz naiz irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila antxe dugu egoi belategi lankidea. Eta egoi belategi, egunon?
Egunon, baita zu ere, goizeko omegak esan bezala, eta hezkuntza kontuak nabarmentzeko goizeko ordu honetan, barkatu, Euskal Autonomia Erkidegoko ikastetxek, ikasle mugikorren erabilerarako araudi propioak sortu beharko dituztelako. Hala, adierazi digu gurean gaur Begoña Pedrosa hezkuntza sailburu ordeak. Azkenean, ezin duguna da, ikastetxea nolabaiteko espetxe bat bihurtu, ezta? Gu gure ikasleak pentsamendu kritikoan ez behar ditugu, eta hortarako ausartak izan behar gara, eta irakasleak ondo formatu behar ditugu, eta tresnak eskaini behar diegu, lan hori alik eta horren egiteko. Esan dako, azkenan ez dela debekurik egongo aurretik ere iragarri zuten bezala gailu elektronikoekiko euskal ikastetxeetan, baina bai ordea lakoaren agindua tokian toki eskola guztiek euren araudi propioa gara dezaten. Kontu gehiagoren bila, hezkuntza lege berriarenak izan ere, legea onartuta arau eta garatu beharreko arauide berriak prestatzen ari da baitere hezkuntza saila. Guretzat oso berri ona da, orain marko arautu badaukagulako, bat datorrena, momentu honetan ikusten ditugun erronkekin. Beraz, emetika horrela tokatzen zaiguna da, aurreikusitako guztia ondo planifikatzea eta aplikatzea. Badaukagu legeaz gain akordio programatiko bat parlamentuan, eta hor ere, adostutako hainbat eta hainbat neurri ekimen zein arau, joango gara prestatzen eta diseinatzen. Eta energia eolikoaz badugul ere zer esanik, Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariak beste eskaera bat argitaratu baitu gaur goizean, kasunetan Okondon eta Aiaran, beste parke eoliko bat jartzeko, baina kasunetan ere Gordesolako lurrei eragingo liekena. Baimenduz gero, 6 aerosorgailu eta 35 megabateko potentzia gordina izango lituzke, aipatu haize parkeak, Arena Green Power 20 SLU enpresak sustatu nahi du aipatu azpiegitura. Baina txamponaren beste aldean esan behar dugu baita ere, azazetako parke eolikoari emandako baimen administratiboaren aurkako elegitea jarri duela Arabako mendi askeak plataformak. Lege iruzurra egotzi baitio Aixeindar enpresa sustatzaileari azazeta eta Laminoriako zentralak independenteak balira bezala proposatzeagatik. Agur esan baino lehen, beti bezala informazio praktikoa eta honetan Euskal Errepidetan aipatzeko daukagun bakarra, Gipuzkoa 636 errepideko egoera dugu, izan ere bertan duela ordu bete inguru kamioi batek matxura eduki du, horren ondorioz errepidea itxi behar izan dutela osorik, eta badirudi ez dutela ohar gehiagorik bidali puntu horretatik, osorik esan dugu, barkatuko gaituzue, kasu honetan zehaztu behar dugulako Irunerako norantzan dagoela itxita aipatu errepidea. Gainerakoan, lasaitasuna nagusi dugula dio trafiko zuzendaritzak, konexioa berriz ere beraz. Bigarren kafeari eta guraletik buelten izango garela, eguerdik 12etan informazioaren ariaren bigarren edizioan. Gero arte. Eskarrik asko egoi belategi, goizeko 11:03 minutu, bagoaze aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zer egiten du egoaizeak nekatzen denean? Zer egiten du ordulariak ordu laurdenean? Zer egiten du pazientziak zai dagoenean? Joan den ostiralean, Mai Gorostiaga Pozo eta biok, zego juriez izan handiak iskin egin zigun. Barkatu. Kontatu genizkizuen, hainbat, joan den ostegunean barkatu, hainbat sekretutxo ahoz-aho nazioarteko kontalari jaialdiaren inguruan, ahozkotasunaren nazioarteko jaialdiaren inguruan, baina artean, oraindik aurkezpen ekitaldia igaro gabe zegoen, eta Mairekin hortxe ibili ginen, zerbait atera nahi eta gutxi aterata, baina otsailaren 15etik martxoaren 27 bitartean izango den kontalaritzaren, ahozkotasunaren, narrazioaren, nazioarteko festa haundi honek, jaialdi haundi honek, dagoeneko sekretu guztia kontatzeko moduare badu, eta guk Mai Gorostiaga Pozorekin nahikoa ez, eta Josemari Karrere gonbidatu dugu bigarren kafera. Josemari, egunon eta ongietorri. No, bai. Ondo altzara edo? Bueno, goiza pixkat, horrela, azkarra dugu.
Mai aipatzen baina goiza azkarra. Goiz azkarra, bai, da bizitza ere, bai. Bueno, esan da bezala, aurreko astean gauzatxo batzuk aurreratu genituen, baina aurkezpen ekitaldi hori ere ordizian gauzatu zen, Mai, eta bertan, sekretu guztiak nolabait kontatuta daude dagoeneko, orain jendeari helaraztea dagokigu, eta otsailaren 15etik aurrera izango diren ekitaldi, topaketa, ikastaro, hausnarketa, eta saio guztietaz hitz egitea dagokigu, baina labur-laburrean abia puntu bezala, zer kontatu zenuten ostiralean, ostegunean aurreratu ezken nuen, Amai. Hasiko gara gogoratzen, pasaren osteguneko bota genuen primizia, prentsaurreko baino lehen, nola martxoak 20, nazioarteko askotasunaren egunean, Arrasaten ekitaldi berezi bat izango dugula, Juan Cruzik erabidek idatziko du aurtengo aldarria edo mezua kontalarien izenean askotasunaren nazioarteko egunean, eta zuzenean irakurriko du bere manifestua, bere testua, eta beraiekin batera Quebeketik etorritako Berceur du Temps, sehaska kanta grabatutak eskeniko dizkiguten mezedora berezi batzuekin, bi altabozekin jarrita, beraz da instalazio poetiko bat, oso goxua sehaska kantekin, eta beraiekin batera Juan Cruzik erabide, aukera oso polita. Hori ja bota genuen txarrekoa baino lehen, ez kejatu, bigarren kafezaleok. Eta aste honetan ja daukagu ja primizia guztik, eta nik ez dakit bombo handiena edo titular handienetako bat izan dela, urrezko kalabazasarian norentzako izango dela. Paul Urquijo alijoke eramango du sari hori, baina nahi genuke jakin Jose Mari Karreren ahoan, zergatik Paul Urquijorentzat urrezko kalabaza sari hori egongo da, irizpiderik hor, eta akaso entzulearentzat, Paul Urquijorengan hain ezagunak ez diren ezaugarri batzuk, ez dakit zergatik harentzat urrezko kalabaza? Nik uste dut kontalarretzatik helduta, iaia logikoa, edo nire igarri egiten zitzean berak esplikatzen zergatik egin zuen, ez dakit, errementaria, txikitan kontatzen zioten ipuinak zelako, edo gogoratzen zioten txikitako ipuinak, eta gero, bera zinemigilea izan da, mundu hori edo berak imaginatzen zuen hori, historia hori, pantailetara eraman, eta netzat hori harrigarria da, zertarako balio dute ipuinek. Pelikulo honak egiteko, kaso honetan, eta gaina ondo egin, eta ambientazioa ikusi baduzu errementari, ulertu guzu ez baduzu ikusi. Nik uste dute topikoetan erortzen ez den euskal imaginario bat irudikatzen duela, ez da? Eta nola kokatzen duen, eta bai garaia, gainak listadak tartean sartuta, eta realismo magiko bat irudikatzen du azkenean historioi dira, eta gero iratin ere, antzeko gauza bat, ez, nola lortu euskal imaginario bat, imaginario arturiano bat, baina Euskal Herrian, ez da, realitatea, fikzioa, historia nazten diren, eta hori oso ondo ulertu ezakegu. Eta gero ez kortoa, ez dut ikusi, baina dartar izenekoa eta ikusi nahiko nuke, zenik historia hori kontatzen dut, da beldurrezko historia hori, ez da, eta nik uste dut nola, azkenean kontalaritza edo tradizioa edo kontu zaharrak, baduririk garai bateko historia dira, baina gaur egungoak dira, hau da, azken fina hor dagoen mundu magikoa, imaginarioak, ohiturak indira moldatu mendetan zehar, egokitu garaietara, eta honek egiten duen azkenean egokitu egungo jendearentzat, ez antropologia edo halako bat egiteko, ezik historia bat kontatzeko, eta historiari gu baditugu gurean, ez da hori. Niretzat horregatik hain harrigarria edo deigarria edo kaso honetan sarigarria. Saria Paul Urquijorentzat da, eta Paul Urquijore gurean dugu. Paul, asteko eta behin egunon eta zorionek. Egunon, eta eskerrik asko. Aizu,
Ari gara, ez? Esaten, bueno, jendearen akaso oraintxe Josemarik azaldu duen konexio hau egitea buruan ez dela hain erresa, behin berari entzun da oso logikoa da, baina zu zinema zuzendaritzat zauzkan edonork, pentsatuko du lehenengo. Eta ahozkotasunaren nazioarteko sari hau Paul Urquijorentzat, bai, azalpena eman digu Josemarik, eta orain zu kontatu behar diguzu, ea nola jaso duzun, saria jasoko duzun horren berria, akaso zu ere zusten harrapatu zaitu, edo konexiori guztiare zure buruan errexe egin duzunzuk? Bueno, niretzako izugarrizko orea, ez? Konexio azkenan egite duzu, niretzako orea handia da, ez? Transmisio oralarekin erlazionatutak dauden olako ekintzetan, nire burua bertan sartzea eta saritzea, niretzako izugarrizko orea da. Ni beti diot, nik egiten dudana da bere ipuin kontalari moduan. Osa, nik zinema erabiltzen dut narrazioa kontatzeko, eta germen hori datorkit, lehen komentatu duzuen bezala, txikitan jasotzen dituen ipuin horietatik, ez? Orduan, nik beti esaten dut, ni naizela transmisio oral horren kate baten, azken kate begi bat, ez? Antzinatik etortzen diren naturarekiko hausnarketa horiek, non sortzen diren ipuin horiek, sutondoan kontaturik, gero nola jatzen diren herrietara, gero nola barandiaranek, bezalako jendeak jasotzen dituen, gero horrik hartzen du ipuin forma, edo akanten forma, beti zatuta zutagarren Mari abestia, ez? Ni guzti horrekin ezitu naiz, eta ni, zinema maitale izan da, hori da kontatu nahi dudana ere, ez? Eta kate luze horren, kate begi berri bat naiz, datorren belaunaldiei, historia hori kontatzeko, nire filtroaren bitartez, noski. Orduan, ni beti dituta hausnarketa horri, eta respetu oso handia diot kate horri, orduan, niretzako izugarrizko orea da. Mai, kate horren kate begi, eta sari hau jaso dutenen zerrenda luze baten azken izena ere bada, Paul. Zerrenda hori erreparatuta, agertzen zaizkigu esparru oso anitzetako izenak ere bai, eta horrek erakusten du neurri batean, eta leheno Josemarik aipatzen zuen horren girotik, ahozkotasunak, tradizio oral horrek, ipuinek, zenolako eragina duten gaur egun gure esparru askotan, eta askotan konturatzen ezkaren eragina dela ere, ez? Bai, askotan ezinbestekoa da daukagun atmosfera, ipuin kontalarien atmosfera edo kontalaritzaren atmosfera, imaginarioaren atmosfera, ezinbestekoa guk urtero 3 sari banatzen ditugu, gutxi gora bera, Urrezko Kalabaza sariak, bat kontalari batentzako da, eskarmentuko kontalari bati, hori sorpresas mantentzen azken egun arte, beste bat izaten dela, kanpoko norbait laguntzen digutela, edo talde bat, edo kolektibo bat horren alde lan egiten dula, eta gero izaten dugu Urrezko Kalabaza saria. Eta egia da, beste arteetara begiratzen dugu, beste disiplinetara, eta askotan jotzen dugu horrelako loturaren bat, ez? Nola esplikatzen du Paulek, azken begi kate horri bera dela, pentsa ze balore ematen dugu beste begikateetan gaudenok. Guretzat ikustea nola azken begikate hori munduan zer ezaguna dela horrelako pelikula puskari esker, guretzat ez dakit balore gehiago ematen dula egiten dugun lanari. Bueno, Josemarik Arrerek lehen esan du ikusi ez badugu errementari ikusi behar dugula, bide batez esango dugu, Paul, zuzendu iguzu okar bagabiltza, baino Netflix plataforman ikus daitekela gaur egun errementari, ezta? Hori da, bai. Eta primeranen esango nuke ere, bai, oraintxe ikusgai dela, edo ez? Imaginatzut, baietz, bai. Imaginatzut, ez daukatargi, baina ikuste baietz. Uste dut baietze, hemen konfirmatzen ari zaizkite hau guztia ere. Eta dardarre film laburra ipatu duzu, eta hori filminen ere ikusgai dago, oraintxe. Ez dakit filmenen mantentzen den, baina interneten bilatzen bauzuen nik irekian daukat. Nire Vimeoan ikusgai dago. Beraz, irati daukazue Amazonen. Amazonen, hori da. Beraz, lan hauek guztiak ikusteko aukera. Aizu, Josemari, hemen entzule batek indiokerrek esan digu. Josemari, proposatu Pauli, txupa gorritxuren adaptazio bat. Eta parra egin du.
Karrera hauzuk azaldu duzu, Nik aipatu, txupagorritxu da karreraren bertsio bat, txanagorritxuren bertsio nahiko punkin erabentzako, eta aspaldi 80 hamarkadan edo nik entzundako ez dakit jarri duzula kontatzen, baina adaptazio, ez dakit, gustatuko litzaik ikustea. Ez da, 19. mendean Suizan bildutako historia, nik ez dute zer asmatzen. Igual, tartean zazte txuzuntzerak, baina bestela, nik uste dute Paulek beste estilo bat dauka, hori baino. Baina, ez eta dardar posten naiz, ikusiko dut. Bueno, zeiru ditzen zaiz. Behatzan nola txupatzen dion eta guzti hori. Bueltatxo bat emanion. Ez berdina da. Ez baina, ez que historian ez da zoragarria da, historia hori. Akaso ikusita gero kontatu barri guzu zeiru ditu zaizun. Zein? Ikusita gero? Dardar ikusita gero, esan duzu ez duzula hori ikusten duzunean akaso kontatu barri guzula zeiru ditu zaizun egokitzapen cinematografiko hori. Ez dakit. Ni uste dut Kristo Malorea da, Kristo Malorea gaur egun Pol bezalako zinemagilea eta beste asko egite dutena, euskeraz egitea ja bakarrik da sekulako postua. Eske egitea alako produzio batzuk, eske ikusten zu irati eta da produkzio bat, esaten zula, ez diola inongo enbidiarik beste batzu. Eta hori euskeraz egitea entzuten ditugunak entzunda, iaia aldeatik ez garela tea eta erakusten digute argia nola pizten den eta itzaltzen den, ze euskaldun badirurik bizi garela 10. mendean, ez? Ikustea, ze euskal kultura zer den gai egiteko eta euskeraz, eta baina nazioartean zabaltzea, saria jasotzea, eta horrekin bakarrik horrekin bakarrik sari guztiak emateko da. Ze azken fina apostu bada, eta apostua, ze lehenengo egiten duzu apostua, Polek segurazki horrek, egiten duzu apostua eta gero esate duzute, haze ondo, ez dizute bultzatzen egitea horrela, ze normalan dena da erderaz egin, ze zabalduko duzu gehiago, eta ez dakiz, ze euskera zeinek ikusiko duen, euskera zenbat egitzaitute, eta ala ere aurrera jarretzean, hori da, kriston suartea Euskal Herrian, horretzen diagotea, esaten, hau nire apostua da, aurrera egingo dut, eta gero ikusiko dugu, eta guztiak elikatzen gara horretatik. Zagorrun, badakigu, ni errementari ipuina kontatzen badut, ez, badagoela referentzia bat hor, zineman, eta zo, hau da errementaria ikusi nuen pelikula. Igual gero zati zuten nahiago dut pelikula, ez, baina, liburua eta, baina, esan guretzat oso pozgarria da, eta alako lanak ikustea eta egitea. Horre. Ipuina kontatzea relatiboki erresa da, ekonomikoki, ez da? Zuat erretzen, historia kontatzen duzu, mai horretan esan nahi dute. Pelikula bat egitea da, kriston movida. Bizi modua da ere, era batean. Eskertzen dizut, zure gorritu egin naiz. Gogoratu, martxoako 23 emango direla sari hauek, eta sariei banaketa baino lehen izango da hitzaldi bat, ahozkotasunetik sortua, nun egongo dira Paul Urquijo, Iban Perreti bantuta musikaria, Maider Galarza instalazio bat prestatu sorginekin, eta Isabel Millet, ipuin kontalari txotxongiokin egiten dula lan askotan. Nik badakit, Paulek askotan aipatzen dula komikia, ez? Ze garrantzia izan den iruditegi bezala edo komikien iturriak edo asko edan dula hortik, ez? Bai, noski, beste narrazio arte oso poteretsua da, ez? Eta gainera, lehen komentatzen zenuten moduan, da, historia kontatzeko igual medio asekibleago bat, ez, gure hizkuntzan historia kontatzeko borroka honetan, beti daude problemak eta bar, eta ere komikia beti izan da hor, esparru bat, non nik likatu nahi zen ere, ez? Adibidez, argiena, ziklo iratiren
komikia da, non lehenengo bertsio hori gainera Juan Luis Landak eta Jose Muñoz gazteleraz egin bai izan zuten, 80. hamarkadaren hasieran. Orain euskaratu egin da, gero beste ale bat atera zuten euskaraz, eta orain berriro argitaratu da, azkenik izan behar zuen hizkuntza horretan, euskara. Eta ni komiki horretan ikusi nituen, iturburu, euskal mitologiako iturburu horri maitasun bat, eta Euskal Herriko historiari maitasun bat, pelikula batean bilakatzeko iturburu horretara ailegatzeko medio bat, ikusunuen komiki horretan. Eta, nik gero nire bertsioa egin nuen, nahiko ezberdina da, baina minberrak hori ikusi daitezke, baina komunean daukaten hori da, iturburu horrekiko maitasuna. Goizeko 11:20 dira, guk Paul Urquijo segituan agurtuko dugu, minututxo gutxi batzuk oraindik izango ditugu hau jaialdiaren inguruan aritzeko, baina Paul, agurtu aurretik, duela egun gutxi Izas Urquijo, zure arreba gurean izan genuen, aipatu zigun nola zure film laburretan hasi zela arte zuzendaritzaren giroan iaia ustekabean, eta Goya sari baterako nominazioan da, hemendik aste pasatxora, hilaren 10ean izango da Goya sarien gala hori. Ez dakit Euskal Zinemak nominazio asko izan ditu, horietako batzuk oso gertu, ia denak nahiko gertu Euskal Zinearen industriatxonetan ere nahiko familia bagarelako, eta esango nuke, hortxe biziko duzuela, ez da? Pixkate, saria eskuartean edo egoteko balitz bezala, ez? Bai, ni joango naiz, bai Izas, bai Nerea Torrijos vestuarioa egin duelako 20.000 espezies de abejasen, eta Izaskune artea. Haiek egin zuten ere errementariren artea eta vestuarioa, eta iratirena ere, eta dardar, beti daude hor. Eta ni bertan egongo naiz ere, enperifo jauta hor paripean. Ez naiz oso zalea, baina, egon behar, bai. Egon behar izaten da horrelakoetan, eta egongo zara, esan da bezala gertutik harrapatzen zaituztelako bi sari horiek, eta beste asko ere, bai. Paul Urquijo, mila esker, zorionak urrezko kalabazaren urrezko sari honengatik, izango dugu aukera ura horbiltzen denaren mairekin eta jarraitzeko nolako izaten ari den jaialdia, baina, eskertzen dizugu, guretzat arte hartzeagatik, eta esan da bezala zorionak berriro. Zuei, mila esker. Paul Urquijo alijo agurtu dugu, baina Jose Mari Karrerekin oraindik pare bat minutu badauzkagu mai, azken, ahoza horren inguruko xehetasunen bat emateko, badakizuen bezala, bigarren kafean ahoza oso gertutik jarraitzen dugu, eta gauzak gertatu ala ere joango gara kontatzen, baina azken mezutxoren bat eman beharko bazenute jaialdiaren inguruan, zer esango zenukete, lehenengo zuk bai? Lehiak eta irekita dago apuntatzeko epea, ikastaron parte hartzeko baita, eta ez dakit igual pintzelan bat ematia igual kanpoko artistekin, atzerritarrekin, o kanpotik etortzen den artistekin, igual baten bat aipatzeko, Jose Mari, ez dakit okurretan zaizun? Ez dakit. Ez dakat programa... Jungo naiz esaten Aldo Mendez, Kubatarra, adibidez, Marta Zen. Aldo Mendez ikusi garra, zeda kontatzen Kuba da. Ez? Hau da, poza, dantza, kanta, ez que igual aspalditikan ez hautzen eta orduan. Bai, da nola baite ritmo kubotarrak narrazioan, ez da, aldeitasun hori, ez Karibea. Carolina Rueda, ere eskualiko kontalaria, ere instrumenta handikoa, eta beste estilo bat, baina beste ere ikusi beharrekoak, Ahozagon beti etortzen dira, bertako kontalariak ikusi beharrekoak, eta kanpotik etortzen dira, askotan, igual mundu hau ezagutzen ez delako, baina dia lehenengo mailakoak. Tolosan ondo lortuko duzu, primeros espadas batzuk dira. Eta ikusi beharrekoak, askotan jendea joaten da, ez ikuste eta harrituta ateratzen den, nolako maila dauden, edo historia sartzeko estilo ezberdinak, eta nik uste dut Ahozagon gaur egun Euskal Herrian, jaialdi bakarra da, halako aniztasunak hartzen duena. Urtero, astero pasatzen dira hemen, pasatzen zaretela hemendik ipuin kontalari, saietuko gara urrengo hilabete terdiama kanpotarra hauek, figura hauek pasatzea hemendik, ez du behintzat bisitatxo bat egitea,
ezagutzeko beste kulturak eta beste munduk. Jose Marik, esan barkatu. Eta uste dut, interesgarra zaurten hor Berse di France, hauek kebekiarrak, nik uste dut ere oso interesgarria dela mundu hori, hemen sehaskakan kantak eta baituzu badiride bakarrik aurtxo txikia kantatu dela hemen, baina modu de sekulakoak, bere garaian arrenteko, edezbilek intzuen alako bilketa bat, ez bakarrik euskalduna, baizik renteian, tenguran, tempotik, beste kulturatatik, filmeko sehaskakantak, eta gero nola da, arpa jotzen duen hau, itzaitatak Hernaniko kantaria, bere garaian etera zuen sehaska kantarisko bat. Bai, Olatzu Gazti. Olatzu Gazti, eta nik oso ederra. Nik uste eta ahoskotasunetik egiten dira. Ez da kanta, baina ere lotura dauka ahoskotasun transmisio horrekin. Ze normalean gurasoen, amak, normalean, sehaska kanta, eta aurrentzat nolait likadura bada ere, bai musikalki, hizkuntzarentzat eta halakoak, ez da? Jose Mari Carrere. Beldurgarriak izan, sehaska kantak asko. Hartuko ditugu tarte gehiago, hauza horren inguruan aritzeko eta xehetasuna guztia kontatzeko, eskerrik asko gaur guretzat tarte hartzeagatik eta laiztu arte. Beti bezala, eta hirugarren kafea. Hartzera. Nik hartu dut dagoeneko. Zaindu. Agur. Goizuko 11:27 minutu gu bagoaz aurrera hementxe bigarren kafean zaharra marratarrak datoz, batzuk bagoaz eta besteak badatoz, ze Mai eta Bio galdegin bar dugu, Goiuri eta Julen zuekin izango dira, tira, saltxa bigarren kafean beti. Keep calm and bigarren kafea. Apirilean amaitu zen Zarramarraren 3. denboraldia. Ondo meretzitako atsedenaren ostean, bueltan dira ordea, eta otsailaren 11 igandea jarriko dute abian 4. denboraldia. Jakin badakigu, mimoz prestatu dutela denboraldi berria. 10 egunetik gora itxaroteak gehiagiru ditu zaigunez eta primizi egarri gaudenez, bigarren kafera gonbidatu ditugu Zarramarratarrak. Plaxa eta espeiak hementxe laborategian ditugu. Egunon bio eta ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Egunon, bai. Bueno, zer moduz? Ondo, gustoa eta posik hemen egotetik. Jo, esan duzu, apiriletik orduan, apirilearen txikaren Zarramarra, Hori gukala ikusi dugu bintzat. Ja kasi urte bete, espeiek. Aspaldi utorriko dela, Bai, eta jendeak esan duzku, bueltaileko eta jendeak esan duzku, oza... Bai, hola, bi hiru pertsonak. Bai, bi hiru pertsonak. Bi eta hirugarrena falta. Bueno, hirugarren ere agurtu behar dugu, telefonoz beste alde daukagulako, Josu Zubia. Josu, egunon? Kaixo, egunon! Bueno, Josu, horrelakoetan, 4. denboraldi baten atarian, ja da ez dakit, artista bat estrenaldi baten aurrean bezala urduri jartzen da bat, edo ja 3 denboraldi egiteak ematen du alako esperientzia eta patxada bat? Bueno, Zarramarrakin igual urduri ez gara inoiz jarri. Baina ilusinua, Bai. Superposi gauz. Zuk ere sentitu duzu kalean presioria noiz itzulikote den Zarramarra, eta horrela sentitu duzu, alako itzuli behar bat? A ber, ez bereziki, baina egisa da, eta hau hola da, joan izan garenian, adibidez, goguan dut, zagardotegi batera eta, parrandan, jendeak esan, hombre, Zarramarrakoak, bueltau ja. Bai. Hori hola da, Baitu, lehen brometan esan dugu, jain izan dugu Josuk egisa, nire bezan dozta hi. Egisa da, noski bai, jendek gura gueltaiki espeiek. Noski bai, Bai, karo, faltan baten da, gure entzutea ikustia. Eta espeiek ze nola eramaten da, ezaguna izatearen motxila hori? Bueno, maskaratekin asko jenda ezagetako. Baina no, karatik noianean eta hau espeiek, uste dut, jentea berretan horre, hau espeiek izango, Akaso, hautsa entzuten dutenean, ez da, hor, sagardotegian kupeltartean zaudeten hautsa entzungo dute eta esango dute, aiba, hau bera da.
Bai, ni beti maskak, no jasek, orduan apurate destakau egin dut zentzu hortan. Bale, orduan etzaizu inoiz gertatu norbaitek zuri buruz hitz egitea jakin gabe zuzinela. Ez, baina bueno. Baina oso magiko pentsoxet esatia espetxek, jendea faltan bota zau da bankskiri edo esatia mota, ez? Anonymous, jendek esan dutzu bueltaikeko, ez? Hona, izu, Mister Euskaldun elkarrizketatu genuen, eta Mister Euskaldunek esan zigun, klaro, bera da famatuan marrazkiak egiten ditulako, baina bera horpegi ez du erakusten, eta behin bazegoela aldagela batzuetan, eta jendeari zela bera atazizketan. Eta bera zegoela. Venga, esango diet ez diet esango. Eta zer egin zuen, esan zien? Ez zuela esan. Ez zuen esan. Ez. Ez, gaina esan zuen, eske badakit esaten badiet, ez dutela sinistuko. Egon, isili geratu zen. Bueno. Bai, guri hori ez zaigu gertatu. Ez. Za isilik geratzea ez zaizu gertatu, ez da? Isilik geratzen. Ez, de hecho, arazua da isilik ez gaketia. Hori da problema. Bai, Josu gauza, lehen esan duzu, kuadro bat izaten pasan, Zarramarra zure uste ze kuadro izango zan. Kuadro? Bai. Surrealista, hola impresionista. Ordenariakot parian, soñé cuadros famosos. Famosos. Vale, bitartean nik galdera badaukatze, klaro, zuentzat urte berria edo urte hasiera hau izango da. Bai. Denboraldiaren hasiera. Eta urtearen hasieran, urterriak batean eta jendeak egiten ditu asmo honen zerrendak. Bai. Ez, kiroldegira joango naiz, zerretzari utziko diot, edo kiroldegitik izena ematetik, bazkide izatetik enduko naiz. Zuek asmo honen zerrenda egin duzu denboraldi ontarako? Nik inota urten adiez, Zarramarra daukizonez, puntuala eikia. Ara? Bai, momentuz... bai, bueno, arazotxoak egon dira, lehenengo hiru programak ja grabuta dauz. Lehenengo hiru programatara ez puntualez berandu ez nintzen nahi hau. Baina, hori izango dugu dala agenda kontu, agenda arazoa izan zen, tanatorixo baten neguen, orduan ezin izan nintzen fan. Bai. Orduan, horrengo programata metzen puntuala jeti. Humoraren mugak. Aizu esan, tanatorio, belategi batetik irratsaio bat egitea, agian ez da sekula egin. Eta agian, zuek egin behar duzu urrengo batean, lehenengo aldiz? Boro, ojo, behitu niko programa berezi bat ikusten dut, Bai, hori alzan izan lehenengo aldia, ez tanatoriotik irrati zaiera, baina, urrengo bateako, espero, urrengo aukera ez egotea, ez? Akaso tanatorioetan gonbidatzea lortzea izango da. Gonbidatu lortzea izango da zari xamarra ez tanatorioetan, baina. Bai. Estela. Bueno, eta zer dakartzu berria, ze nobedade dakartza laugarren denboraldiak? Baitu, lehenengo eta behin edukixan ja olako asentamentu bat edo, betiko zea. Nik uste dut gonbidatuen aukeraketan pausotxo bat aurrera mundula. Eta gero, eduki berrixak. Zangurot, betiko kalaka eta betiko kuadrilla giro hori bai mantenduko dugu, Euskal Gixan jarraituko dugu, baina bai egongo dia olako, beti prekaritatea eta olako gaixak jorratu izan ditugu, Josun Kalefakzinua eta hori dana. Aurten, aurrera pausotxo batzuk emongo ditugu. Eta gero, xabarte egongo da baita erreportari, espeiek? Bai, ez da agartuko hor besteakin batera, hor estudizioan, eta, espeiek be hortik biliko da. Horreko temporan esan behin desta agertu, kanpotik galuta ebien, eta engoan mintzete lehenengo iruetan, bere presentzia egongo da. Artista dira, goiuri jaipa sortzen, Bai. Gongo dira, izango da. Gonbidatuetan beste pauso bat eman dugu. Beste pauso bat aurrera, bai. Josu, borobildu zazu. Ze gehiago izango dugu? Nervioso jarren ez momentu hortan. Seguro izango da. Edukiko duzue, aurkezle zoragarri bat lehenko programatan, Zekaro, zuen bitu, mensajerua, etorri zan. Zera. Bai, hau, zuzeneko gauzak badakizu. Bai. Hori hasieran, plazak esan dagoen maura, arazutxo bat egon ziren, eta, eta banikin behar izan eben, ahal izan ebena, ahaliketan modurik onenean. Xabarta aipatu duzu eta audio bat badaukagu. Hori alduzku Xabartek, Bai, hemen jartzeko, ahertze kontatzen digun. Zuek ez dakotzue gorrotu zuen jente motan lista batin ja. Nik bai. Adibidez, Eurixa, edo Kaskabarra dabil, eta
aterpe estu batetik soiaz. Eta holako baten, aterpe estu horren aurrien dakotzu pertsona bat aterkina dugu guardasola eraita. Ez dutuna pasaiten jaeten, eta klaro, zu busti inbizara pertsona hori inguraketako. Pertsona horrek mesi daue eriotza. Beste pertsona mota bat eriotza mesi dauena, taberna barruan ez dauenien lekurik, eta zu urtetia gurosunian, jente hori erdixan, oinaterezingot, erdixan, bestatekin berbaiten egitenean, eta atzetik putzakatunen jentia. Osea, bi jente klase horreik eriotza mesi daue. Eta, bueno, geixo esango neke, baina bestela bixarrote gauz. Bueno, joan da pixkat berotzen asuntoa, hasi da esaten gorrotatzen duzun jendea, eta hori gorroto maila batean dago, eta amaitu du esaten eriotza merezi dutenak, eta hori gorrotaren beste maila batean dago. Tanatoriotik programa egiteko, bigonbidatu mota, badaude. Nik aitortu berdet, ados nagoela aipatu dituen bi adibideekin, gehiago okurritzen zaizkidala, baina gure gonbidatuei galdetu nahi diedala, beraiek komentatzeko. Norbait gorroto dugun, edo... Ez, norbait, zehatza, izenak ez mesedez, gero bezala... Kantzelatu egingo dituzte, baina... Hori da, ze jende mota. Ze jende mota. Bueno, azteko eta baina esatia, xabartak esan dagoenean, busti jendala eta etorrexa burura ez dakizatiko guxun kamezeta busti zaitez mojate. Bueno, sin más, hau batetik. Eta gero bestetik, gorrototen jendia, esaten dagoena juergan de repente, gaur afaldu denbora galdu. Zurekin inoia ez da galtzizketara bez. Agur, benur. Ez guztiz ados nago. Eta geroz eta oikoa gau da, Geroz eta gehiago entzuten dut nik afaldu denbora galdu. Baina afaldu denbora galdu oso prekaritatearen aldeko oda bat, ez da? Prekaritate sintoma itzela. Bai. Ez. Pintxo bat, zoz ez, baiek. Zerbait. Pentsatzen nuen esan bertzuela, bera afaldu denbora galduko horietakoa dela. Hor kontua da, poteoa luzatzen baduzu, baina parrandako asmorik gabe, hor berandu afaltzea edo, izan liteke, oiko afalorduan ez afaldu, baina ez baduzu gero parrandara asko luzatu behar, baina gero parrandarako asmo baldin baduzu, hori da... Ja, ez. Bueno, ez dela kasu hortan, espeiek, Josu kiten dagoen modua, Josu zukiten dozu, ez da? ETB-ko zerbezak hartzen dozu. 0-0. Eta hori? Hasi maz txista bat hemen. Laza, hori mugan egon da. Humoraren mugak. Hor gaizki. Bueno, Josu. Josu kere esan barko diguz. Hori da, ze jende mota, gorroto duzu. Ez daki, eskolako galderak oso zaila dira. Ez daki, ni gorroto dutena da, adibidez, ez daki, plan bat proposatzen dauenek, eta gero, 10 minutu lehena esaten dauenek, ez, azkenian ez ez. Adibidez. Flashak hori egiten dau batzutan adibidez. Pollitas. Oso girona, lantaldean. Bai, esango nuke. Gusto ematen du. Hemen komunikazio oso importantia da, gutana mozura esaten dugu. Bai. Hori ere garrantzitsua da, Ez. Begira. Metafora eta txisteekin, apurra suabizatzeko. Bai, hori da, bueno. Ez? Horrekin lotuta, nik esango dut ze jende mota gorrotatzen dudan. A ber. Ze planak eta aipatu dituzu, nik gorrotatzen dut plan bat proposatzen duzunean, eta jendeak erantzuten dunean, esaten diezu, eta halko zenuke, eta erantzuten du, printzipioz bai. Ze printzipioz horrek esan nahi du, bai, libre nago, bai, egingo nuke plan hau, ez bazait beste plan oberik ateratzen. Ja, bai, ez, hori ez dago ondo. Ze, nik galdetzen baizu, libre zaude? Bai. Eta orduan egingo dugu plan hau? Printzipioz bai. Ez, libre balin bazaude, jazta, plana hitzartuta dago, printzipioz horrek esan nahi du, gero etortzen balin bazaizu beste norbait, beste plan batekin, agian nahiago duzula beste plan hori, eta kale egingo didazula niri. Bai. Jende hori gorrotatzen dut. Baina zuka adibidez hori, ez duzu aplikaiten? Ez que ni printzipioz bai hor matiza da, nabardura da, uste dut. Ez adibidez esan duzu. A ber, Goiuri, goiaz, hemen, ondoko zelaira arratzaldean azerua ikusten pasaitera, edo beituako hemen bi tiket, fateko Wisconsinera, bi astez. Todo incluido, ez duzu. Printzipioz bai. Ez? Igual ez, baina... Horrakaso denbora, esan dut, zuri izaten badizute 20 egun lehenago, alako larun batetan ez dakiz zer egingo dugu.
Joan, animatuko zara, eta izan dezakezu, ez da ikizu ziur zerbait izango duzun, edo ez. Baina bi egun lehenago galdetu, eta ez dakit nola izango nahi zen, eriotza. Eriotza. Erantzunari emotunenan, azkenean esaten da beti eset. Hori da. Eta badakizu, baina. Esaten da, azken momentu arte itxokin danean esateko, azkenean ezin jot. Hori da. Egia da. Bai. Eta espeiekek gorrotu du jende motaren bat? Bueno, nik esango egoera bat gehiago esango zen adibidez takia baten autobuseko etiketa hartzea noaenean, eta prisak dakotenean, adibidez, 5 minutu faltan etiketa hartzeko, eta aurreko pertsona David beti oso poliki, eta beti bixarko sarrera hartzeko, eta esan ezenan, baina hau tolosatik edo pasaien da, eta egoten dena hor 5 minutu, eta zauzu, prisa gotela, mintzak jare pasaien. Bai, edo termixan, dauzulak lurralde buseko, ez den, oye, el autobús para Logroño, a ver, ba hemen, ez, aquí no, ez? Baina, bueno, maite behar dira. Baina horra esan bida, bakoetzan, baina horra arazoa zuk daukazu, berandu iristeagatik. Hori, prisaka falta. Bai. Julen zuk? Nik zuk esan duzunarekin askotan tokatzen zait, ez dakit, kuadrilan edo beste ingururen batean, plan antolatu behar duen hori izatea, eta ez dakit, komeni zaizu, zenbat jende torriko den jakitea, gauza bat edo beste antolatzeko, edo, ez dakit, erosketak egin behar dira, erosketak egiteko, dena delako egiteko. Eta oso gaizki daramatori. Larun bat baterako plan batean, ostegun batean galdetu zenbat izango gara, eta nik ez dakit nola izango nahi zen, eta nik azken orduan, normalan izaten da gainera, sekula plan bat antolatzen zuen jendea, ez dakilako, plan bat antolatzeak lana suposatzen duela, jendeare zenbat izango denen arabera baldintzatuta zaudela, eta jende hori fuera, kontua da, denak hiltzen baditugu planik egiteko jenderik geratuko garela. Bale, Julen, ikusten duzu atea hor dagoela, ez da? Altxe eta ze nik gauza bat kontatu behar dizuet, duela egun batzuk nire urte betetze festa ospatu nuen, eta aspaldi Julen gonbidatu nuen, eta Julenek esan zidan, begiratu egin behar dut, ez dakit ez dakit libre egongo nahi zen, ez dakit agian beste hau dauka hori ere ez, baina begiratu egin behar zuela, ez zekiela larun bat horretan libre egongo zen ala ez, larun bat iritsi zen, pasada, eta oraindik ez dut Julenen erantzuna jaso. Etzen azaldu, baina oraindik ezetzik. Bueno, baina remakeak eta rebootak eta modan, dauzin bestela zure merendolan reboot bat, eta gonbidatu Julen. Baina horretarako beharrik etzeuen. Giro ederra, Bai, hemen bigarren kafean giro ederra izaten dugu. Arrazoia daukazu, Goiuri, baina zupazenekin hasieratik nik zer egingo nuen. Ez? Egutzen hau zu pixka bat. Ez? Nik izan zenidan? Bueno, ole, listo. Hemen utziko dugu, jendea dago hemen gure aurrean, eta plantak inbargo ditu, ez? Bigarren kafez, honek hirugarren kafe bat merezi dagoen. Hirugarren kafe bat merezi dagoen. Gauzak aurpegira esan martirela esan dute, beraz? Eta nola, gu aserre gauden, agian empatizatu egingo dugu aserre dagoen beste pertsona bat. Beste bat, a ber. Kaixo, Plaxa. Bueno, bialketan dut mezu hau, ente hau naiz, zetan zabitzain, potenetazu, oso gogorra pentsausat, hau talde bati etxako iten, benetan, oso sakarra da itzen zabitzaina, daroia zuet temporada bat esaten, ez dugula merezi programak kobraitzia podcast amateur bat garelako, eta ikasten gabitzelako da ez dakize, oso ondo, bai, oso ondo. Eta gero, zuen zain ekologista, eco-friendly Greenpeace horrekin, zabitzai gure diruakin, Antartikako pinguinuak adoptaiten. Baina mesedez, hori, nun ikusi da. Beitu, gauzatzen gotzut. Hola jarriketan bozue, taldian neurrixak hartuko, eta igual urrenguan, pinguinuak eruan biako zue, gu eruan biharrian. Sin más, beitu, egongo ga, ala, agur. Ala, agur, ikusten duzu Julen, gu ez gara, aserretzen garen bakarrak, hemen jendea aserre dago. Trapuzara gastintzeko karrizeta bat dirudi, Bai, bueno, eta audizio honekin aprobetxoko dugu esateko, buruko osasuna oso importantia dala, ez da. Azken batian, dala gaur egungo gaiz, bueno, pandemia isila, ez da isilego pandemia. Bai, alako ez, eta jo lagundu behar da, eta itziar, hemendik bezalkada bat.
zer egin behar duzu bereri aserrea baretzeko? Bueno, lehen galdetu Josuri, bere uste ze kuadro zan, ez da gehi. Hasi da Bai, pilin bat, itziarra jartetxau bat, toke surrealista hori. Nik pinguin horik ez dut ikusi, nik, Ez da git. Dirua bez. Pinguinua metafora badala, Metafora badala, ja. Eta zeren metafora da? Ez da git. Bale. Pentsatzen un sekretua kontatzen hasi bertzen dutela hemen. Bueno, hemendik itziar bezalka bat eta Euskal Herri dena zurekin dakola. Hori da. Goritziar. Zalantzari dago. Gizonek txalo, ama etxean sartuta, jaiakunena bihurtu liteke, kate astu naue lotuta. Kampoan notza dagoeneko. Bueno, hemen gidoian badago galdera bat. Azken asteetan guk TikToken ikusi duguna eta jendeari galdezka ari gara, galdera hau botatzen diegu, eta gero ikerketa antropologiko, soziologiko bat egingo dugu, noizbait. Eta galdera da, ea zein den zuen erromatar imperioa. Bale, itxoi, azteko eta ben, Josu, badakitzu zerran erromatar imperioa. Aurrekoa, que cabrón. Aurrekoa ikusten den bideo bat, explika huiten ebela. Eta enez akorde jeno zondo. Erromatar imperio izango zen, zure gogoko edo gai bat, ez? Gai bat askotan burura etortzen zaizuna, agian etxean zaude bakarrik kozinatzen, eta burura etortzen zaizu, edo trenean zoaz, trenak galtzen ez duzun horietako batean, eta pentsatzen hasten zara zerbait etortzen zaizu burura, hori da erromatar imperiora. Ze antza denez, TikTokeko erabiltzaileen arabera, gizonek askotan pentsatzen dute erromatar imperioan. Batzuk astean bitan, bestatzuk hilabetean behin, baino askotan. Eta hortik abiatuta, zein da zuen erromatar imperioa? Nire erromatar imperioa ez dakit, eske bat baino gixo dakot. Zu bakut bat ematola bat, espeiek? Bueno, bat hain burura torti izatena, esango zen, konspirazioak eta bueno, noizian baino urteten dian, teoria horiek mundua ez da gizine kontrola egin daula, edo bakunak 5G txip jartzen duzkula, eta, holako, estilo hortako konspirazioak. Daukazu konspirazio gogokoren bat? Bueno, ne favorito izango zen Lur Lauana. Lur Lauana, bai. Ze dau, horren atzen dau, deketan da Flat Earth Society, uste dala Twitterko kontua, baina da jente pilo bat hortan sinezketan dauna eta metan sinestu egin dala eta asko apoio egin dauen teoria badala. Eta, hortzen da, zehaketan hori probaien edo, bentsat Twitterren txorrak edazten. Eta gizakia, barkatu, gizona, Jesus hemen, heteroparatirakatua. Gizakia ez dela sekula ilargira iritsi? Konspirazio horren alde edo kontra zaude? Zaila esatea, baina ni kontralde. Kontralde. Gehixen guzti esaten konspirazio teorixia da, eta hau, la noche dentana agertu zen, esan gurote oso dokumentuta dau, Walt Disney, mojakarren jaixo zala, ez da broma, eta bere benetako izena zala Jose Girao Zamora. Nahi dozuenian etorreko naiz kontaikera teoria, oso teorixia politia da. Barkatu, Walt Disney... Mojakar. Bai, mojakarreko semea, eta bai, frantzialara beltzez jantzilako gizon batzuk FBI-koak edo CIA-koak edo holakon bat izango zean, eta handi dokumentuak lapurtu ebeia, igual dau. Bueno, barkatu. Almeriako Foru Aldundiaren webgunean agertzen da kontu hau. Claro, oso dokumentuak hau. Ez que Almeriako Foru Aldundia oso serixua da. Bai. Danoak egu. Bai. Vale, honetaz beste egun batean hitz egin behar dugu. Honek merezi du beste mota bateko kazetaritza sakona, ikerketa sakona. Baina, zure erromatar imperioa zein den? Beitu, ni beti akordaien naiz jakiten nintzenian txikitan, oso goiz, zeian ez goiz jakiten, eta telebista pizten ebenian, harrapoten eben beti Tic Tac Circus programa nakabera.
Eta beti pentsakin do, ze izango zan, platillo gukan txino horretaz, payaso horretaz, nun egongo dia eta zegoera, ez beti pentsakin dute horrekin. Mojakarren egongo dira. Egin dez, akaso, naiz irratiko zuzendaritzen zuten ari baldin bada, proposatu dezakezuen Mojakarrera joan eta bertatik saio pare bat egitea, ankerketa eginez. Mojakarreko tanatorixo baten. Adibidez. Edo Walt Disney izango zen, kongeladora baten, ez? Karo, berez kriogenizatuta dago. Bai. Bueno, baina. Kalestia, terako da Almerian, Kongelatu eukitzea, egiten duen beroarekin. Bigarren kafea nahiko zarramarra gaur, Hemen dena itxasten da, Josu. Hemen denetarik egiten dugu. Bueno, Josu, eta zure erromatar imperioa zein da? Nirea, frikada osa hundi bat. Bi gauza, alde batetik, musikan inguruko zinmaiz, modulazioak eta sentsazioak, horren inguruan asko pentsaien dut, bai, zinbarren da zai. Eta gero, magian inguruko gauzak, kartomagian inguruko gauzak. Mugimenduak eta holako gauzak. Bai, hola da. Kartomagia. Bai, ez que hola da, ez da gizurra, jazta. Bai. Oso ondo, gustatu zaizkit zuen erantzunak. Bai, bitxiak. Eta hau ez dugu lortu oraindik TikToken famatu bihurtzea, baina challenge berri bat proposatu nahi genuen guk, edo galdera behintzat, ez? Erromatarren imperioarena eskotetik joan zaigu, eta mundu guztiari da horretaz hitz egiten, eta zuek hasieran aipatu zu ez, ze kuadro izango zinaketen, baina guk jakin nahi duguna da, Goenkaleko ze pertsonairekin sentitzen zareten identifikatuta. Hori da, gure erromatarri imperioa Goenkale da. Gure erromatarri imperioa dira Maria Luisaren geranioak, zer moz egongo dira Maria Luisaren eriotzetik lore gaixo horiek, eta jagineko genuke Goenkaleko ze pertsonaiekin sentitzen zareten horrela identifikatuta. Eski identifikatuta edo zein guztago xakun izatia. Bueno. Eski netako bi... Pixak esan. Erantzun nahi duzuna, bai. Hombre, ni identifikatuta igual, ez dakit... Txapaz igual edo. Txapaz, Felix, txapaz. Eta guztago xaten izatia, Isaias. Isaias. Hombre! Isaias, bai. Tomás payasua. Bai. Oso payaso, no? Bai, baina kontatu zigun, gaizki pasatu zuela garaietan zekaletik jendeak bronka botatze ziola, jendeak pentsatzen zuela benetan, Joserra, benetan pertsona gaiztoa zala, gizon gaiztoa zala, gaizkia zala, eta behin bigarren kafean kontatu zigun, bai tabernetan kaletik jendeak horixe, bronka botatze ziola, eta gaizki pasatu zuela mune batzuetan. Ez que oso gaiztua zen Isaias, Maria Luisa horre, txakolin degiko lurrak eta lapurketia guratzen da. Horrela itxeiten zuen, eta ez da gizenak izen. Maria Luisa, asko maite zaitun. Berriko bata horrekin da, Isaias. Nonago, zein larretan. Bueno, Josuzuk, erantzunen bat, badaukazu guretzako? Bai, nik bai. A ber, bidako, bat, eske txapaz esan bine bendik, Uliatik, ez da? Uliatik, batez ere, eta gero, hau, izenak inoinen ez akordoko, baina Iñaki Pelurenak iken hemen personajia da. Alkatea, baina... Bere templeagatik eta bere zera, bai. Templeagatik. Manol, oiki da, Iñaki Pelurena... Denetik egin zuen Goenkalen, empresarioa. Bai, alkate, bai, pertsonaiaren izen ez dut gogoan. Imanol. Imanol zen? Imanol, ez da ustot Imanol zala. Ez dakit. Imanol, pues... Baliteke. Nik hori. Eta espeiek, zuk? Nik Aitor esangot. Aitor? Bueno, esanot, izen bat hor, egon zan. Vale. Pertsona bat Aitor esanekin. Bai. Ez dutela Goenkale ikusi da horran, ezin joterantzen. 20 urtean, ziur, Aitor bat pasazela. Pasazela, ziur. Bai, de hecho, Aitor usto izan zela, Joseba Olagarai. Bai? Usto baietz. Ez dakite, niri hola Aitor gisa etzait inoretortzen burura, baina ziur egon zela Aitorren bat. Hori, esan, ez dut ezagoetan, baina hori, seguro. Vale. Bai. Julen? Otximista bestela bai hona zen. Bai. Julen zuk? Jo, ez dakit niri gogoan dut gerora,
hor tart bolara hasiera xamarrean, izan zen, adin badaukagu, eta irrati bat egon zen, Goenkalen. Bai? Eta irrati hartako esatariaren senarra, kanpot, ez dakit nungoa zen, baina kanpotik etorri zen, eta lehenengo aldiz agertu zen egunkari bat aurpegiaren aurrean jarrita inork ez ezagutzeko, eta irudiurak geratu zitzaidan, geroztik badakizu egunkari bizuloekin, eta horrelako txorakeriekin, eta uraxe, ni personaje ura. Izan leke periko? Izan liteke. Ez, hori beste bat zen. Hori beste bat zen. Joen ez gogatzen, nola izena zuen, baina gogatzen. Irratiana Martin zan, Ez. Lehenago. Goenkalen bau, bai. Enez gogoratzen personaiaren izena, atzerritarra zen, da gogoratzen izan, periodikoarekin nola, eta esan irudiarekin geratu nintzen, eta ura esango dut. Nerea, da, Goenkaleko azken denboraldietarokoa, ja jendeak etzuenean hainbeste Goenkale kontsumitzen, orduan nik atal solte batzuk ikusi nituen, eta Maria Cruixankek itxasoren papera egiten zuen, eta atal batean, itxasoren ezkontza ustetzela, edo itxaso bertan zegoen behintzat, ezkontza bat zegoen Goenkalen. Eta ezkontide baten atxona hile egiten zen, atal horretan. Baina ez zioten esan nahi, hilda zegoela, ez? Ezkontzen zen bikoteari ez zioten esan nahi, atxona hile eginda. Eta orduan egiten zuten Hollywoodeko pelikula bat izango balitu zela, atxona gurpildun aurkian jarri, eguzkitako betaurrekoak jarri, bueno, favores. Elizara joan, eta gero jatetxera, eta eseri jende artean, maian, bankete, eta hildako atxon gizajoa, eguzkitako betaurrekoekin, han ezkontzan, eta nik gizon hori izan nahi dut. Eta burua tente dukitzeko segite sokarekin lotu? Aulkiari horrela. Horrelako zerbait izan zen, baina bai, eta orduan izan zen pixkat, ja, Goenkaleren gainbehera, edo... Ja edo zer gauza sartzen duk idoia. Ja, nik uste, bazekitela ja amaitzear zegoela eta santzutela zer pelikuletako estereotipo edo erabilizak egun denak sartuko ditugu eta hori egingo dugu. Baina nik atxon hori izan nahi dut, hil ostean ezkotzetara joaten jarraitzen duelako. Nik uste, bagatu, espeiek zuetako personaje da torrexe burura. Esan? Bogan beti lanien eguen kamarera hori. Horrela etxaieten zuen eta... Bai, hola alta bat. Bai, beti egula temporada honetan hor, ez? Personaje kaurreatzea, zu, espeiek, hori. Zoro baiet. Izena etxe ditortzen me badakin hori. Izena Aitor. Hala ere, pixkat bidetik urrundu gara eta zarramarrara itzultzeko, naiz eta oso zarramarra giroan gebiltzan, gonbidatuak aipatu ditugu elkarrizketaren hasieran, ez dakit aipatu ditzakegun, lehenengo gonbidatuak nor izango diren, sekretua den... Ez, babitu. Lehenengo 3 kapitulotako gonbidatuak izango dira hau esklusiban. Bum, primizia. Aner Peritz eta Aizea Arana. Epa! Gero Merina Gris. Ara? Bai. Maskararekin? Maskara, bai. Nik ikusiot bai. Bai, maskararekin. Nerekin batera aurpegia tapatuta. Epa! Bai, eta gero Peio Armendariz eta Balcarlos. Eskakeitan. Oida. Eta gaurreu, Antxontegeria. Epa! Naia Ziero, Zuen Barantza, Gaizki Zagirre... Bueno. Punta-puntako gonbidatuak, nola engainatu dituzu, Bueno, Josukor kontaktu batzuako. Gauzatxoak. Ez duguan esango, ez da, Josu? Ez, dena ez da kontatu behar, Bai, zaiatu gara beste gonbidatu batzuk ekarta, baina ez da posible izan. Zaiatu gara Goenkaleko Josemari ekarten, baina, bueno. Tramiteak egiten ari gara. Bere denbora dakadanak. Bai. Vale, perfecto. Feliz Linares, aguanta jenduzkume, bai, pikin bat. Feliz asko irango du. Bai, Feliz Gernikako arbola moku izango da. Bai. Beti zutunik. Bai, nik uste dut aiet. Gazteak, ia denboratxo bat badaramago hemen izketan eta agur esateko ordu eritsi zaigu.
ezagutu ditugu primiziak, ezagutu ditugu zuen erromatar imperioak, zuen goenkaleko pertsonaiak. Ez dakit denboraldi berri honi begira zerbait gehiago kontatu nahiko zenuketen, entzuleak jakin beharko luken beste zer? Bueno, izango dela bi astetik behin, eta egoteko adi sariez, sarietan dana topoko daue. Oipa. Bai, eta aurten, hori da. Iaz baino hobeto gongo dela Zarramarra. Esan da geratu da. Hori da arriskutsua, Bai, bada, da mutu naiz esatiaz. Espektatibak eta kudatu egin berdira, Bai, kudatuko dugu. Bai, ni solo hau ondo pasoko ala ikusten. Horren zalantzarik ez dugu, sorterik onena opa dizuegu, oso ondo pasa, disfrutatu eta jarraitu, prekaritatea zauzun hartzen. Eskerrik asko. Eta Abel Karlen egiten un programa bat, Mojakarren. Bai, hori izango zen. Ba, guardeko amabia ditugu eta gu joan egin bardugu goiuri, bihar arte, txintxo ibili. Agur. Aio. Keep calm and bigarren kafea.